astera goaz! Jaun Andreok, ladies eta gentlemen, zuzenean Tolosatik, inauteriaren bihotzetik, inauteriak gaur hasiko direlako, gaur gauza asko hasi berritugu, besteak beste, eta batzuk Tolosan esari baterako urte berri honere gaur esango dugulako, gaur hasiko delako dena, gaur hasiko da bizitza, gaur, bide batez, hasitako unak ere iritsi dira gure artera, eta ostegun gizenarekin, agurtuko zaitu oraintxe, Tolosatik bertatik zuzenean esan bezala, gaztean, urteroko legez eta ohitura honak mantentzeko dauzkagulako, ostegun gizena zauden tokiraino eramango dizugulako 2025ko otsailaren ia azkena, otsailak 27 ditu gaur, bihar txapatuko dugu hilabete hau ere, eta ostegun berezi honekin, ostegun gizenarekin, dakizuenez, aprobetxatzen dugu eta guk ere lopixkat gehiago egiten dugu, gaur beste ordutegi batean, oraintxe 10 hasi eta 3 orduz betiko legez, eguardik ordu bat bitarte, tartean 12etan, txupinazoa ere guk botako dugulako gaztean, eta beraz, inauteriak ofizialki, hemen gurekin batera hasiera izango dituzu, denok gonbidatuta, astera doa inauteria! Eta inauteria oso osorik irratiratuko dugu gaur goizean ere dira berezian, dira pixkat lasaixeago, dira gaur, 10 hasi da, baina nola inauteriez gain munduak ere, aparte, bueltaka eta bueltaka jiraka segitzen duen, munduan gertatzen dena, Euskal Herrian ze pasako den, hori guztia ere, kontatuko dizugu dira titularretan, Andrea Aranburu eta Jon Gotzon aldaparenarekin, apa inauterion. Egunon ekipo, zalantzari gabe lehendabiziko lerroburua dugu, gaur otsailaren 27, ostegun gizena ospatzen ari garela Tolosatik. Eguerdiko 12etan motako dute 6 eguneko festandiari hasiera emango dion txupinazoa. Gauerdiaz geroztik ala ere festan dira tolosar batzuk, txupinazo alternatiboa bota baitute, hori bai ofizialki esan bezala 12etan hasiko dira inauteriak, eta konpartzen doinuan txilabaz, eta parranda zalez beteko dira kaleak, baita mozorroz ere, noski. Eta baliteke batema trampez mozorrotzea, urtetik urtera, geroz eta gutxiago gustatu dakiguke mozorroa da. Izan ere, adibidez, esaterako gaurko albistea da Estatu Batuetako presidenteak, iepa txaranga hori, Estatu Batuetako presidenteak 125ko mugazergak iragarri dituela, Europar Batasuneko produktu. Baina txarangarekin ondo geratzen da. Bai, ondo geratzen da. Orokorrean ezarriko dituzte eta autogintzari eta bestelakoi eragingo diete. Eta Donostian berriz, ertzaintzaren erasoa salatu zuen emakumearen kasuan Binge Zupiria segurtasun sailburuak adierazi du ez zutela indarkeria erabili, baina aldi berean onartu du akatsa izan zela emakumea zuzenean ospitalera ez eramatea. Eta amaitzeko, Valentziako tanta hotzean hil ziren pertsona gehienak, Generalitateak bidalitako alertamezuaren aurretik hil zirela dio ikerketa sumarioak. Arratsaldeko 7etatik 8etara hil ziren gehienak. 4 urteetan gezurretan aritza leporatu dio Espainiako gobernua Carlos Mazonen taldeari, baina honek oraindik ere Alderdi Popularraren babesa jasotzen jarraitzen du. Eta albiste politiagoak, egunero bezalaxe, Jongik ditu kulturan. Tengo duda. Ez, Jongi naiz. Hori, aklaratuko dugu. Vale, esango dugu, irratian zuzenean ari garen bezala, YouTubeen eta kazea.eusen eta ikusgai ere bagaudela, eta beraz, bakarren batzuek ikusiko zenuten gaur Jongi nola etorri den mozorretuta, baina azalpen horiek guztiak emango ditugu. Dagokio momentuan, Jongi, tranqui. Hori da, bale. Ordu momentuz Jongi bezala, Momentuz Jongi bezala. Vale, Jongi bezala. Albiste eso zonak, Andrea. Eriotza bat, baitxe ikusi den. Bai, eriotza bi, frantzez konexioarekin. Ze konexio esan duzu, frantxez French konexioarekin? connection. French connection. Voyage. Kate Ryan ez da hil. Ez. Kate Ryan ondo dago, ez? Bai, lakate. Qué francés tiene gainera, Oso, ona du, Una dicción, hija. Berea baliz. Begira, hor pareko espaloitik. Zide kapital, hori. Zide kapital. Zide fatal, Pareko espaloitik ari da pasatzen. Asmatu zutati da. Ari da pasatzen emakume bat. Venga, ba, Eta ematen zuen Jongi mozorretuta, ze gaur etorri da Jongi.
Bueno, ez dira, naiz eta musika hau animatua izan, ez dira albiste onak eman behar ditudanak, The French Connection, Barkabako edo Sin Perdón, edo Mexikarra edo The Mexican interpretatu zituen Gene Hackman, fiambre aurkitu dutela, bai, eta emaztea ere bai, bai, biak estaban, ez ditu zantzuak deke zerbait violentoa izan, baina badago zerbait. Baina etxean aurkitu dituzte biak, hilik, biak. Bai, la Jim Hammond ja, 85 urte zituen. Jendea atera kalera inauteria ospatzera eta batean hemen pareti pasatzen diren guztia daude kezkatuta, orain. Ja, con la Jim Hammond. Bueno, venga, aldatu egingo dugu. Gaur, Bilbon, kafe antzokian, en la buena, no, en la... Bueno, beste are ona da. Zateiate, joe bengo beti ala izaude. A ver. Zer lekutan uste dituzu kutxabeltzan No, sini ez du esaten, no, ez du gutxietxe nahi, baina... eskerrak. Baina la buena da... Antzokia, kafe antzokia. Zuk esate baduzu kafe antzokia kontzertua, badaki guzterratza ari zaren. Bueno, bertan izango dira Bengo, eta berzi ondo esaten du, Aimar Zeta. Bai, horrela? Ez, Aimar Zeta. Aimar Zeta. Hori da, osando. Pues izango dira Bengo eta Aimar Zeta. Perfecto. Mira que bien. Antzokian. En la buena, bai. Goien, abra jaleo beti bezala, baina zabean, la buena. Eta Tolosara egin behar dugu musika honekin. Bueno, hemen izango direlako, besteak beste Rebel Noise, Kaparrak, DJ Ensanri, Hau ere zer da, French Connection edo, Jongi? Ensanri, suena como a Chamonix, Ensanri izango da, Eta Kerbeltze roderia. Hori da, Abad, estos te cantan gauza bera Abad. Vale. Nico Txar, baita Dominique y todas. Osa, hau ari gara jartzen Akerbeltzeratik. Bai, Gaur hariko da, Tolosan, Akerbeltz. Bai, Akerbeltz, bai, onzozea. Perfecto. Gainerakoan kiroletan, Andrea Aramburu. Futbolean Realak utxeta bat galdu du Real Madriden aurkako kopako final erdietako joanekoa, eta beraz, emaitza irauli beharko du Bernabeun. Zuk ikusi zuen partidua, Andrea, jende asko ari da gaur goizean hitz egiten lapurreta bati buruz. Antza epailea oso Real Madrilen alde edo ez ote zen agertu. Bai, Realeko jokalariek oso ondo jokatu zuten, baina alare, utxeta bat. Ez da nahikoa. Eskualean super amara bera galdu egin du ligan, Porriñoren aurka 21 eta 22. Eta pilotari lotuta, Naro Alizalde pilotariaren eriotzaren berri izan dugu azken orduetan. Zubietarrak emakume masterkapen parte hartu zuen, eta, hemendik besarkada astu bat bere hurbileko. Hori eta, animo, venga. Vale, kontatu ditugu gaur, kontatu behar genituen albiste guztiak, jazta listo, ezta? Bai. Guk eman behar genuen informazio dena, gaur, zekero, badakizuen, normalean guk puntutan beti titularrak emateko ohitura daukagula, baina gaur izango ditugu beste festa batzuk. Gaur daukagu batez ere inauterien festa ostegun izena. Albisteak nik uste, jazta, honekin, gutxi asko badakizuela gaur zetankeratan, zeitxuratan, hasi behar dugun denok ere eguna. Batzuk pixkat berandu xeago ari garazte, baina tira. Otsailako eta zazpi ditu, osteguna da, ostegun izena da, eta hala, venga, fade out. Eterno batekin bukatzen den beste kanta bat ere. Orain informazio tartea, ez da maitu, Miramango puntatik, Leire Arrojeria, sartu trafikoko kareta mese. Ze ondo. Ez hori da eguraldiarena. Bueno. Lasai, Ez du importa. Eguraldiaren karetarekin ere esango dugu, errepietan zeari da gertatzen momentu hontan Andre Aramburu. Bai, ibilgailu baten iraulketa dugu Gipuzkoa 6-7 errepidean Arrasaten Eibarko norantzan, eta errepidea erabat itxi dute autopilaketak sortzen ari dira. Venga, eskerrik asko Andriu. Eta baina eguraldiaren kareta entzun dugunez, orain zuzenean Euskalmetetik gaurko eguraldiaren iragarpena entzungo dugu, ze momentuz gu ikusten ari garenagatik guai, eguraldia ere guai, baina jakin
Bai, otsailean gaudean, Jon. Fresko. Jakin Atzo ere bai, dakite baina. Euskalmetetik. Gaurko iragarpenaren berri Jaionemun Arraiz egunon. Kaixo egunon, gaur zerua lainutuago ikusiko dugu, erdi mailako deiak, goio deiak nagusituko dira, eta zerua nahiko estalita mantenduko badute ere, giroa oraindik nahiko argia izango da. Momenturen batean, hogeitza zertxo bait trinkotu daiteke eta baliteke modu sakabanatuan euritan tarematuztea. Dera den leku gehienetan ateri egongo da. Haizea hauli biliko da, arratsaldean ekialdetik finkatuko da, eta gaur momentuz kostaldean amentzemango da batez ere. Temperatura maksimoak atzoko balio berdintxuetan geldituko dira, 14-15 gradu ingurukoak izango dira Kantauri isurialdeko leku askotan, eta 10 eta 12 gradu artekoak gainerakoan. Beraz, zerua goio-deiekin odeitxoa agertuko da, eta gaur momentuz temperaturan ez da gora berandirik espero. Bihartek aurrera ordea, ipar ekialdeko haize finarekin, frantziparrarekin, giroa oztene joango da. Bale, oso ondo. Bueno, hori atorkigu, behintzat euri konturik ez gehiegi, eta hori asko estimatzen dugu, inauteriak hasi ahal izateko. Gaur delako lehendabiziko eguna. Faltaira zehatz eta mehatz ordu eta 50 minutu, Tolosako udaletxeko balkoitik pama! Txupinazoa bota, txupina lertu, eta ofizialki, behintzat hemengo, eta toki hainbestetako inauteriak hasi ahal izateko. Mereziko duela, ez daukagu zalantzarik ordu bat abitarte dida berezia! Ostegunon, zuek bezala zer moduz, ondo, bai, aurrera egiteko moduan, lepoan hartu eta segira egun gaur hemen, Tolosako San Francisco pasealekuan, hemen artxibo parean, zentro-zentroan esango dugu, toki privilegiatu batean gaudelako, bildu dugun, elkartu dugun, taldetzarra, az ekipoa. Gaur ere jende honekin, jende onarekin, eman behar diozu eta hasiera zure egunari. Andrea Aramburu! Good morning, egunon. Baita zuri ere, Antxon Telleria. Kaixo. Eta Egunon. baita zuri ere. Kao, Jon Gotzon Aldaparena esango nuke, baina ez dut esango Jon Gotzon Aldaparena. Jon Giz esango dut. The Fire, Ama Marena. Ama Marena ya me gusta, bai. Ondo dago, Ongi eta? bai. Kao, azken urte hontan Tolosan zer pasa horrela berezia nabarmena aipatzeko modukoa. Bueno, beste gauza askoren artean adibidez Tolosan dagoen Ama jatetxeak bere lehendabiziko Michelin izarra eskuratu Bai, duela. hori Hostia, da. txalo bero bat, aupa Ama, a tope. Ama, Eskerrik asko. Amako. Bueno, kasu hortan jatetxeari, zorionak. Bai, ari gara Amari, Ama jatetxeari. Zuzara ama jatetxearen aragitzea. Aragitzea, hori da. Eta ez plater bat, precisamente. Movida da, Tolosako Ama jatetxeko Javi Rivero laguna dugula, esan geniola, Javi, etorriko zara eta esan zuen, all right. Azken orduan izan dute lantaldean istripu txiki bat, eta beraz gaur Javik ezingo Baina bere espiritua hemen izango da. demora guztian gainera. Bueno, aragituta gainera. Bale, hecho, ya orduan, soy yo. zure mozorrok ez dauke zentzuik. Bai. Ez Bilatuko dauke, dugu zentzua, Jongi. lasai, emango A ver, dugu ez zentzua. dauke. A ver, seamos realistas. Ni lehenengo urtea Tolosari keinu bat egiteko jantzinitzen de la Arteta. Apareció ni olerla. Ia, Pues gauza bera, chica, pues Garbine gaur ama. biurrune ezan Ea. etorri. La biurrun. Ezan No, etorri. la biurrun trabajaba. Hori ere egia da, eta De gaur la horrela Arteta, egon da. Arteta, ez dakigu. Bueno, urrengo urtean, etorri zinen Biurrunen semeaz, Juancho Juancho. Arakama edo Monsieur Monsieur Lekrepez, eta Otro. argazki bat ateratzen duten bio. Hori, otro que Polita. basi Juan Lanera. Bai. De la Arteta no sabe. Bueno, total, gaur Jongi etorri da amaz mozorretuta. Orokorrean denon amaz. Zuek ideia bat egiteko, hau ezin bali maduzue momentu honetan YouTubeko gure kanalean edo gaztea.eusen ikuskizunez ere jarraitu, ze hor ikusi ere egin gaitzakezue. Idea bat egiteko, Mrs. Doubtfire pelikula? Bai. Ba horrela doa Jongi jantzita. Entzule batek asmatu Oso du, guapa. Bai, hombre, nik uste duk elan clavado. Bai. Beste gauza bat esango dizu, Peluka zoragarria. Aquí donde uste du jendea, que ni jaiki naiz orain eta zuek ere bai, oizu, desde las 8 goizekotik, Antxe, allí dale que te Hombre, pego capa, que te capa, Txapa y pintura. Ongi etorri zuri ere Jon Gotzon Aldaparena! Eskerrik asko guztioi. Gaur gu guztion ama eta amatxok esango digu gaur hemen ordu eta bitarte zer. Ba, ama, zuen ama izango da hemen. Hombre, karo, Javi Rivero ezin du etorri, nik nire trajea justifikatu behar dut ama batekin, Ama bat behar del dugu. ama, eta digo, pues zein da ama? Pues ama da zuen ama. Asun? Asun etorriko da onna, Itxe amatxera. Koala ama. Bai, Ama delako. delako. Horregatik, konbidatu dugu. Andrea, trajes tendentzia, aurten tendentzia izango diren mozorro eta zitxegin vale. behar diguzu, Ez da hori. Gaurkotasunei lotutako mozorrok, edo Aukerak, mozorro ezta? proposamenak ekarrizkizuet. Osea, Euskal rollo Herriko, Trump. Euskal Herriko gaurkotasunei lotutako mozorro. Hau da, behasaindar bat Tolosarrei mozorra proposatzen. Bai, hoi da. Ondo dago, Vale. Irautza ausarta da, Por Andrea. ejemplo, Bueno, zuek ausartu zate Bai, askotan. noski. Hori ere egia.
una vía roñoza, de aviadura trena que no viene. Hoi justo ez da Hori aspalditik dago, mozorro Aspalditik hori. dago. Bueno, gehiago, bueno, matxinirua, hemen dagoela, bere... Nola izan du esa pianola, nola izena du? Omnikor. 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 Matxin mirua egunon, Egunon. Bueno, bi piezeta edo jo behar dituzu, Bueno, ez? principios momentuz claro, gora momentos bat. bat. Si nos venimos arriba. Eta gero igual beste Hombre, bat, baina. claro, principios bat, baietz. Bueno, badakizute alboka, dulzaina, beti egon da hor konfusio handi bat, la buena es la alboka, la dulzaina molesta más. Esan nahi dut. Ados. Hemen izango dugu... Zaratatxuagoa da dultzaina, hori egia da. Bai, izango dugu dulzainero, Albokaria. Ui, albokari bat. Bai, bai, dultzaina ez, alboka. Alboka Txistua. zoli, Jon Garbo izenekoa. Besteak beste aritu dena. Hori da, mitoaroan, algo ya sabe de esto. Bueno, bera berez Jon Garmendia da, kao. Garbo Bai, deitzen diogu lagun artean. Ah, Jon Garbo. Bai, jartzen du Jon Garbo, baina bera da Garmendia. Bai. Total, mitoaroan alboka eta xirula jo zituena. Gaur, ostegun izeneko mitoaroan ere hemen izango da gurekin dira. Hori da, unas buenas pelotas ekarriko digu Martxelistu eta pilotaria hemen izango dugulako. Bueno, nik bi gauzatxo egingo ditut, alde batetik esango dizuet, ama naizen, gaur ama naizen inean, esakitu diria aplikatu dut, pizka bat, esplikatzeko, askotan iruditzen zaigu gure amak direnek, ez dakizkitela gauzak guri buruz. Vale. Orduan, Ama, enauzu ezagutzen. gauzak, que la madre, ya sabe, zuretaz, bai, baina demostratzen du como que ez daki. Vale. Vale? Amak dena jakiten du. Guk uste duguna baino gehiago. Vale. Guk uste duguna baino gehiago. Eta ez hori bakarri, bueno, Tolosa beti hartzen gaitu eskuzabalik, a las foráneas, esan nahi dut, ez direnak oriundak hemengoak. Baina nolabait izateko badaude keinu batzuk aurrera eramanaz pasas desapercibida como una de ellas. Orduan ja zaude erabat barruan. Tolosaren artean mimetizatu alizateko. Jendeak pentsa ezan, bertakoa zarela. Bueno, nacida en la misma babarruna. Osa, esaten dena, bai, hori izango litzateke. Oso. Bueno, hori guztia eta gehiagoren izot. Ez duzu esan Miren? Miren Arategia. Miren Arategiko Miren. Bueno, Miren Arategia. Miren Arategia izena du Miren, porque ella es Miren. Beste, claro. Eta irabazi du, bueno, Euskal Herriko txistorra gorena. Joder. Hori da. Beberi besta Euskal Herriko txistorra. Txistorra izartzen zaionek premiorik onena, berak irabazi. Bai, berak? Hori da. Etorri egingo da gaur. Eta etorri egingo da. A ver si una mutzurra ekartzen digu, Begira, la carraspera. Bera etorriko da hitz egiten. Bueno, ezan jo, baina marmutxurra ekarriko balu eskertuko geniok, tio. Konbidatu dugu, ekarrizeta bat. Bueno, bau guztia eta asko zerek gehiago. Hala bedi. Bestela ez dugu sumarioa bainere bukatuko. Eskerrik asko aldaparena. Ez da asko. Ostegun izenan, Jon, importante gaurko eguna, Bai, oso. Behar bada urteko importanteena. Baltzen ekiten, Jon Telleria. Bazen egiten inauteriak ez direla Tolosan soilik ospatzen? Mundua marrena, Brasilen, Italian, Alemanian, bueno, eta Euskal Herriko beste hainbat hiri eta herrietan ere ospatzen dira Tolosako inauteriak. Apa! Baina Tolosakoak. Tolosakoak beti ere. Brasilen ospatzen da Tolosako inauteriak. Gaur esan ditemen, retegi teknikoak Lasarten ere ospatzen dira Tolosako inauteriak. Zema tokila. Oso ondo, bau guztia. Gaur badakizu ezer jarriko ditugu bakarrik maite ditugun abestiak, ba? Ze ondo. Llegó el verano! Ya llegó el verano! Ala, otxail bete-betean. Bueno, otxail bete-betean, kontuz. Otxailare ja gaur, bihar, bukatuko dugu, martxoa iritsiko da, gero udaberria. Oi, que cosa más rica. Eta gero ja uda, kantu hau, berriz ere modan, tendentzian jartzeko unea. Siéntete hubiera conocido, bazen! Ja, ez da sekretu bat, ez da sorpresa, baina Matxi Mirua, egunon. Egunon. Kaixo ongi Matxi. Zer moduz? Oso, no, prest. Urduri pixka bat? Bai, Josekin txistorrako lekua indet, eta ez detazko gozaldu. Ja, hori izaten da, ez da? Gaur ez du gozalduko, ze gero jango du zerbait eta oraindik ez da zerretorri. Zagoz ez diltzen. Zu geratu hemen, badazpada gero ere nahi baduzu. Txistorra izango zeo? Miren Arategitik bizita dator, ez Beira, gaur, eta hoia urtero pasatzen da, iritsiko zaigu ona txistorra, ezkerretik eta eskubitik, benetan. Bai, Bai. Zer dutan? Ezker eskuin. Hori da beti Matxin, joan nahi izaten duzu txupina zora, ba, guk txistorra jaten dugu txupinazoa eta gero, osea, dena ezin da, tio. Bueno, joan da, etorri. Nahi duzu Matxin sekretu bat kontatzea? Bota. Venga, aurten hasi ginenean, ostegun izeneko saio berezi hau prestatzen. Egiten dugu brainstorming bat, ideia zaparra da. Venga, neska mutilak aurten zeingo dugu. Beti ekarri nahi izaten dugu pixka Tolosar ilustreak eta zerbait egin dutenak eta... Ikonoak. Andreak esan zuen. Guazen berriz ere Matxini deitzera eta ekar dezala bere pianotxoa eta egin dezagun horrekin zerbait. Eta nik esan nion, eske ja...
Matxin ja duela 2 urte etorri zen horrekin, hori ja eginda dago. Ta azken orduan, pentsatu dugu, hau ere ohitura bihurtuko dugula, eta beraz Matxin zaude kontratatuta urtero. Osa, koñazo emango dizu. Baino, txupinazo baino lehen, Bai, beti txupinazo baino lehen. Eta etorren urten txistorra pizkalentxego, bale? Hoi da, nire baldintzak. Ez dakitzuk esan diozun opari modura, sari modura, bere reakzio izan da, urtero etorri garra daukat, bueno. Normalean ez du kontrakorik esaten edo ez du pegakei jartzen, Baukazu aitzakia gainera, ostegun gizeneroia Tolosan egoteko. Egon beharra daukat. Hor pista hona eman diazu bai. Libratu zaitezke lanetik edo... Gaur ostegun gizena da, Matxin, inauteriak aste arte, bakarren batek esango du, kontuz, aste azkenera arte, egunik guapoena zein da? Netzako zaldunita, netzak politxena. Ze goizen goizetik balazke somos igandea. Eso garantzitsua Tolosa ritxura eman nahi baduzu jongi gero, esan igandea esan zaldunita. Hori badaukat. Mozorrotzeko egunak dira 3, igandea, astelena eta asteartea. Guretzako Tolosan zaldunita, astelenita eta asteartita. Ez da zaldunita politxena, egun osoa goizetik bukaeraino egitezu, eta gainagu Diana, zueke Diana jute zeate, badakit. Ni aspaldi, noski, Ez, benetan, Joder, ze maketo. Matxin, egia daku ohituraz etxean ezkara izan oso Diana. Ez. Ni ere orain joaten naiz, baina pixkate umeengatik da horrela. Joan izan gara, Ahí da. Baina nik urtetxoa oso praktikanteak. Bai, eske gu goizero izaten dugu Diana didarekin. Aizu Matxin, iratzar gailua, eta inauteriak iritsi. Diana asko urte osoan. Nei ilusioete, eta goizeko zortzitatik goizeko zortzik arte juerga. Gero zaldunita gona dauka mozorrak ere garbi oraindik. Zegoen aste artean jazte duzu igandeko zaldunitako mozor bat, aia arrebiratua, usain horiek, bai. Zuek etxean oro har jende asko zarete, Matxin? Bai, badira. Lau anai arreba, gehi gurasoak 6. Farreroena, inauteri zaleena... Esan du Matxine, joder! Ez que teno dakau pixkate, gurasokeneko parrandazalek badia, hola gustatzen inauteria. Orduan, denok ikasi edo. Neurrin, baina, anekdotiak baude, hobeto mikrofonoa itzaltzean. Etxeko gauza, pizkaba... Etxean gara ditu. Eta horrela, gogoan ondo gordeta dukazun mozorro bat, urte hartan horrela mozorro duta ze ondo pasa nuen. Ni goatzen naiz urte bat, etzan berez alako mozorroa, baina Renfeko pikaz mozorretu nintzen. Nik uste nuen, ni bere garaien uste nuen zala, nire bizitzan pentsatu duen idea honena, en general, la jende ahí eskatzen. Inauterietan edo inauterietatik kanpo ere. Eta asteazkenetik aurrea ere. Joana bedi horreti ezan Euskal Herriaren txako, que sois muy de akzioarekin zer ikusia dute mozorroak. Jendearekin interakzioa bilatzen dute mozorroak. Eta roleplay, pixka. Hori da, bai. Gero, politxena esango nuke, nosferatu zatean izanen, hori beharra izan zen. Landuena hor guaponean, hori ondo zen. Vale. Ze hori ere izaten da, mozorroa baina guapo aldela. Claro, hoi berez Tolosan ez da oso ondo ikusita. Hori oso donostiarra. Baina hai una edad beti egiten dena, ni jantzin itzen de diableza ira pa marcar. Eta ze moduz? Oso ongi pasatu nuen. Baina markajea... Bueno, lo que había. Bai. Eta urten esan liteke zertaz edo ze asmo daukazu intentzio? Hori ez da Tolosar bat galdetzea. Nik esan dut pare bat adizia antenan, Ez dian esan. Bueno, a ver, gaurten ez ditutela Kristo mozorra, baina baukat azken bat. Bai, Ze egunetan izango den hori? Asteartitakoa. Kauzuek igual ez zu, gero zengo du, baina da pixkat inside joke bastante potentea. Igual ez du ulertuko hori esan nahi zenuen. Baina, atsegin garri izango da. Bueno, ulertu esaten duzu. Antzon zu, duela 2 urte atera zinen de señor que le quema la croqueta, oza azkar jaren ari delako. Orain arteko mozorrorik onena niretzat. Onena, bai. Horrela, kroketa bat oso beroa, sartu nion kroketa bati bapeadore bat barruan, orduan jaten nuen, eta lurreina bat adentzuen, pasan nuen eguna, benetan. Ke julaia. Matxin, inauterietara zu propio Madrildik etorri zara, aste guztirako? Bai, bueno, propio, damakit hemen eski esan, aste ero batzuk eta damakizkite 15 egune Madrid zapaldu gabe. Kontentu daude gurasoak. Madrid bai, baina Tolosa ere bai, eta... Oire biak. Antz egiten duzu Madrilen, Matxin? Oantxo bertan, han bizitzen nabil, eta gehien bat musikan oantxo bertan. Hori zuzara zineman, lanean. Ibilin izan du nintzen, baina gero ja pasan naiz gehiago, musikako aukerak ez da gehiago atera zaizkit, eta bukatu dut hori esan behar nuen, aukerak izan beharko dituzu, porque a no ser que bigazen alutze, Madrid oso garestia da, bai. Esan suerta izan un ere, eta... aukera politxean arten eta alkiler bajoa bizi naiteke. Eira, no? Vale. Eta zurain miruarekin atope zabiltza, baina miruaz gaindi, ojo, Miruaz gaindi. Miruaz gaindi beste
hainbat produkziotan entzuten dugu ja zure soinu pixka propioa edo. Hau nahiko matxin da. Bai, hemen matxin dago, hemen atzean. Eta bazabiltza beste ekoizle batzuekin, beste artista batzuekin ere elkarlanean. Besteak beste? Beste, ba, Eusko Printzes guk askotan ezagitu naiz, ba, bueno. Gero, eske gauza asko dezian, akatera hor naizak izan batean jo politan esatea. Baina, bueno, haitu naiz. Ez mozorrorik esan, ez artista. Gero jara du txistorra. Bakit airen esantzula dioz duela gutxi flakok, jota batzuk grabatzen ditu gainela, así que... Chaval, maravilla. Bueno, ditugu lau jota artekan, así que... Baina bat polita. Vale, oso ondo. Bueno. Zekarri duzu, Matxin? Omnicord izena hau, katxarronek. Retegi, guazen piztera horren mikrofonoa ere, a ber. Eta zeitxagoaz, Matxin. Zer egiten duen, Omnicorda? Deskribatzeko, da como una guitarreta eléctrica sin palo. Bai. Padeleko pala bat ematen du. Bai. Baina fumatik atera gabe. Bai. Eskuk igual hotzak izango itxuzu, Matxin. Bai, pixkat hotzak, baina... Te caliento. Ze, pizuko deo? Bai, piztu. Ea, ze zarata egiten duen. Beira. Vale. Hori da. Emaiozu, prium nola egiten da. Yes. Cosita más fina. Ekarri dugu hemen letra bat ere, troikaren adibidez, Matxin. Carlos Finazas Ororen hitzak. Jo, beste hitz polita. Tolosar ilustre hau ere. Hau da Tolosako inauterietako abesti bat, super guai dagoena, oso romantikoa. Arrimatzeko kantua da. Bai, hau izaten da Jongi, Zaldunita, Astelenita, ja pixka berandu. Txarangak aujo, aprobetxatu. Bueno, aprobetxatu sano beti, noski, baina... Tire baimenarekin. Gerturatzeko, De aquí pa casa. Bueno, izan daiteke. Bueno, bai. Azken arrantzuaren zaiakera, vale, pillo. 10:35, Matxin. Mango diogu edo ze? Venga, bazen. Reberra, a ber, probatu, ba. Ei. Joder, Retegi. Eliza, aten, de repente. No. Venga, bazen. Horra beltxaran morena Habanatikona izarren diztira Elkarri begira lau begi erdira Zure espaingo soak baite juntatzen badira Oi mutiko kanela Tolosako itxasontzi bat dago Zu noiz hartuko farrela egin eta banoa zugana maitasunak bilduko gaitu elkarren gana triararara Amore primaridano batera trarararara Aupa Jongi. Muy vuestro. Tolosako inauterietako abesti superpolit bat. Baina, unikor da... Arribitxi bat, Matxin, urrengo urtean gehiago, eta txistorra eta guzti gainera. Ez duzu planteatu Madriletik gertu algún restaurantete horrela carretera Burgos, una boda, katxarro horrekin... Bodas y bautizos. Bueno, bada oso soinua... Jongi, inoiz berriz ezkonduko bagina, deituko genioke Matxini, zalantzari gabe. Matxina unikor. Aurten txistorrarik ez baina salda badago, Matxin mirua eskerrik asko. Eskerrik asko, Matxin. Inauteri hona pasatio. Gure estudio mugikor mobil jonontatik pasadira besteak beste, Aino Arteta, Garbine Biurrun, Messi Legreux... Akien ez dago hemen egon. Gaur Jongi, Mrs. Doubtfires jantzi da. Deklinatzeko... Oso ongi bide batez. Mrs. Doubtfires, hostia, bai, ez zaila. Bueno, pelikula hori, mitiko Robin Williamsena, ba horrela mozorotu da Jongi. Zergatik, Tolosa guztiaren ama izateko. Ama jatetxeak Michelin izar bat irabazi duelako. Hori da. Tolosako lehen da bizikoa, ez dakigu azkena izango den, Jongi. Ez da izango. Azkena? Izarra? Izarra. No, baina ya le vale con una, O sea, jaso bezala, kendu itxeitxuzte, izar bakoitza. Baina haue kontuze. Fuerte hasi dira. Ze egingo dugu, Jongi?
Bueno, egingo dugu ideia bat egiteko askotan iruditzen zaigu, bueno, nos creemos muy listas, ez dakiz zer, gure amak ez direla konturatzen gauza askotaz. Eta nik egingo dut bereziki esango nuke Jongi nera bezaron eta ezta. Bai. Baina jente amatio. Adultotasuna murgil ere uste duena, que ez dira disimulatuz gero ama ez da jabetuko. Hori da. Orduan pizka bat egingo dut errepaso txiki bat. Bai. Ama konturatzen direna, aunque ematen du ez direla konturatzen. Amak dena daki. Dena ez du jakingo, baina gauza asko bai. Hau guztia bai, ez da? Bai, orduan nire knowledge ama bezala. Vale, claro. Ama bezala arabide zurtuta, nire zakituria hori dena, botako dut, eso jakiteko, que sabe una madre. Gaur Jongi da ama orduan, ama batek zer daki? Hori da. Ala uste ez duguna. Hori guztia gaur gure amaren jakintzarekin, hau da, Jongi mama knowledge. Mira mama Jongi ze guapa zauden hor pantalla. Oso guapa Jongi. Gure akon mediako lankidei eske. Mira, justo apareces tú, pero bueno. Gure ama inauteri eta zera. Hor, bai. Bueno, una madre ante todo badaki que eres tonto. ¿Nola? Tu madre sabe que eres tonto, o sea, una madre konturatzen da. Bueno, tontoa bazara. Eta zu oso azkarra baldin bazara Jongi? Hori ere konturatuko da, pero que eres tonto, hori dudari gabe. Esan nahi du, una madre segituan konturatzen da, bere seme, alaba, que no ha mejorado la raza de lo que venía. Ze gorra, Bai, hor konturatzen askotan razako bera egiten du, txarrera egiten duenean ama konturatzen da. Este es más tonto. No te lo dice, No lo esan o sea, una madre te va a querer. Eta bestei, bai. Naiz eta zu izan más tonto, eta echara más tonto porque el día no es más largo, zure ama maite gorra hori. Igual zu tontoa izan da ere, lagunen aurrean igual saiatuko zara disimulatzen. Bueno, lagunek ere igual badakite que eres tonto. Ez da, igual etxean ere saiatuko zara, jo, baina amak badaki tonto zarela. Baina ama desde luego badaki que eres tonto. Que hijo bueno no quito. Vale, baina majoa. Baina onpuzka. Ahora tonto como tú solo. Eta hori zure amak badaki. Zure ama badaki nola ez. Gay zarela. Bollerota. Bai. Ze gertatzen da hemen konfuzioa sortzen da. Igual ez dakizuzuk. Beia easo zela. De hecho, igual antes que tú ya lo sabía. Bai. Zezan behar nuen. De hecho, esan behar nuen askotan konfuso izaten da, porque maian gainan jartzen duzu. Oye, tía, gay naizela, eta de repente geratzen da, familia guztia con cara de póker, entre ellas dago la madre. Baina ari da plantak egiten. Teatro hutsa da. Ella lo sabía. Nik kontrako entzun dauket, esan familiri homosexuala zehala, eta familik erreakzionatu ez, bazekitelako, eta pertsona beha, en plan, esan zerbait. Claro, Jongi, te puede pasar. Zuk ere zuen amarekin egun ematean igual izango zenuen konversazio hori, ezta? Bai, izan nuen. Eta esan zizun? Bueno, izan nuen, chica. Si andabas con el cambiador dando vueltas como si fuese una falda, claro, ya se me notaba. Vale, oso ondo. Una madre badaki que fumas. Bai, naiz eta disimulatu? Naiz eta disimulatu. Bera fijatuko da. Naiz eta etxera joan horretik mentazko karamelo basartu dagoa. Bera fijatuko da, esa chupa que ha estado en la tasca, ongi maceratua, con esa nicotina pegada. Tabako zaila edo marihuana. Ez, barkatu Jongi, gazteleraz ari zaren ez, badaki que fumas eta que fumas. Hori gero dator. Bai, ez Az gaitezen que fumas. Bai, tabakotik hasiko gara, Jon. Sopa jaten ari zarenean, fijatzen ari da, esos dedos de zanahoria que dituzu. Hombre, asko errebarra dago. De toda la nicotina pegada que daukazu. Zenbat erreduzu, ya? Que ematen dute 2 zanahorias. Zenbat urte dituzu, larogen? Hori da, asko erretzen duzu. Espainietan, esa salida de chimenea, esa marquita, hori ardoarekin ere gertatzen da, dientes de mandril, hori-horiak dituzula, eta... Daukazu semea tontoa, eta mandril hortza dauzka, Zego horra, amatasuna. Eta asko nabaritzen da baita ere, orain, ahora que os dejáis el bigote, Antzon, Julen, ese bigote... Horituta. Bai, dago como la campana de una freidora, baina nikotinarekin hartua. Bigote txurie behar dezu coge todo eso. Bigote txurie behar dezu. Ez, baina bigoteko beko hilek beti mimetizatzen dute, osea, beti hartzen dute tabakoaren kolorea. Naiz eta zuk bigote beltza izan, naiz eta marroia izan, beti hartzen du tabakoaren kolorea. Geratzen da, de hecho, como una capa de betún, bigotean, de toda la nicotina que filtra. Igual truko bezala moztu bigotea, erretxe bali mozu. Da, ikusten duzu ia usaia.
Bai, Ez? claro, bai, Gerturatu hori gabe da, ze, buf. bai, hori da, ikusi egiten dute. Ikusi egiten da, ja. Zure ama badaki que fumas porros. Vale, ja Bai, sartu gara hemen. zergatik, Ja sustantzia sartu gara. esos atracones que gauean, que ematen du, que frigorífico ha pasado una manada de leonas. Utzi ditu karrilerak biharamunerako. Hori da. Riñonerak asko esaten do, Badaude Larruzkoa, riñonerak eta bai, riñonerak, bai. eta segun zer riñonera... Zure jokaera, ezer que zaitu azaldatzen. Ja, oso, ja, pasibo Que se ha xamar. muerto la tía Paqui, era. Ja. Que se ha muerto la tía Paqui! Hori da bestea, egun guztia zaude, bi aldiz esan behar zaizkizu gauza. Estás todo el rato con el Zer zaude, zorda, la llevas a la gas y oye perfectamente, baina... Haude kanutoak erreta. Dago Eta pizka bat. begitxoak. Zuk egin duzu orain? Ja egin duzu, esaldu fuerte. Es que begitxo era, zen orain zetorren puntua. Oye, deberías de egon ya en la travesía Getaria Zarau de tanto que vas a la piscina. Baina casualmente beti daude toalla eta bainu jantzia lehorra. Eta dakartzazu begi horiek piscinako begiak. Hori da, begiak ez dira. Ez da ez dira kloroa. dela. Ama batek badaki, nola esango nuke, que le das a la zambomba, por ejemplo, Masturbazioa mutillana. zari gara. Bai, galtxerdi horiek esaten du, si están Ai, húmedos, ai, macho deporte. egin hori. Bai, Hori, eta izerdi hain likatxua ere ez da sanoa. Hori da. Ja. Edo esa braga gantzontzilloa que dago karakola pasata bezala, y dice, si no hay caracoles en casa, eta hori dena, izango litzateke zeinu bat, que Ama batek hori badaki. Bai, hori da. Amaitzeko, ama bate badaki, bikotekidearekin exactamente ze fasetan Bai, zauden. ze puntutan zauden zu? Amorozan lehenengoa oso erraza da. Tximeletak. Ahí se junta con mi hijo es bobo. O sea, zan nahi dut pizka bat, Ja, ja. tontatua zaude. Gero, maite mindua pasata gero zango, amoroski bizizaren fasea. Ados? Errutina, pixka bat? Hori da, ahí ya le has cogido el régimen, Nire aitak behin esan ziten, bazekila mutil bat ezautzen nahi nintzela, inoiz Bai. baino gehiago zaintzen nahi nintzelako. Hola, bai, Ah, Osa, bai. plan, Ze no, zentzutan? Ojo. oso prepauta. Ojo, bai, porque ja. hori cuando te separas también haces, Bai. Bueno, Kontuz. soltera zauden. Berriz ere asko preparatzen zara. Hori da. Fase crucero zauden, fase crucero deitua baita ere piloto automatikoa. Tran, bai. Ni arre, ni zo, ni Ja, fu, ni venga, fa. aurrera oza, baina hori da. begiratu gabe, kasi. Eta la fase Titanic ere amak badaki. Ondoratzea, izeberga joko duzula. Te diría más. Lehenago igual. Zure amak badaki hasta que tienes pitziki. Beste bat. Hasta que has puesto los Ah, tubos. ze, oza, aparte, E abai, incluso infieles bikotetik kanpo daukazun lo kerida sabe. horren berri ere badauka amak. Bai. Lo sabe, Jodea, badaki. benetan, Ez keridaren Vale. berri tan notau que ya, bai, Ibili zarela. bai, beste jantoki batetik jana zarela zu, bai, izango genuke. Miramongo jangelatik aparte ere pikatzen ibili zarela. lehia, Hori ezta? da, Oso que ondo comes en Marina. casa ajena. bai. Gaur jongi da gure ama, denon ama, Euskal Herriko ama, zure ama ere bada gaur jongi. Horregatik Barkatu badaki Julen. ama batek dakien guztia. Labur, ze estena oso polita. Hemen dituzue, bi txarangero, maleta hartuta, gerrara doazen bi musikari. Begira, bat, Janus Lesterrekoa, Janus! Bai, hori da. Inkasables! Zikusiarena egiten, gainera. Inkasables! Joder, Bai. gogorra. Bai. Baina, Agur. Tolosara datoz, aste osorako Pentsa, aio! maletak eta hartuta, Agur, bai. hori da. Hau doaz, gerrara. Gerrara. Lanera, Bai, Gerra. ikusten du, konto el fusko hor kargatua. Beira, Jon guk hau txarangarekin jotzen genuen, eske ez da erresa gotzeko. Saiatu zatu. Bai, Begira, Baina Rosalia, jaun Andreok entzule maite eta estimatuok, ladies eta gentlemen, Txetxu Barru, Munduko arrazoi txapelketa. Txetxu oso ondo, munduko arrazoi txapelketa. Gaur ez dago zalantzarik, argi eta garbi, inauteria bai edo ez. Inauteria bai, inauteria ez. Oparien takilean, leharti bai segulako pepinoa jarriko digulako aurten ere maigainean, gogoratu ekainean, ez bat, ez bi, 3 oporleku emango zaizkizuela denoi aukeran, eta horietako bat nahi duzuela. Hirugarrena todavía. Bai. Ya está. Bai. Begiratu duzu, ja ondo daude. Bai. Bai. Joaten da jendea. Konpondu dute, ja. Bai, Bai. Vale. Total, horretarako lehen bizi zozketara sartu behar duzuela. Gaur gabiltza beste ordutegi batean, eta nire kezka, nire zalantza da, nire ezin egona da, ea jendeak orain 11 gutxi parte hartuko ote duen. Bidali behar diguzue, ja. karo, goizean, bai. Desordutan. Zazpiak eta laurdenetan jendeak automatikoki hartzen du mobila, eta aiba. Bai. Oraintxe esan behar diguzue, audio bidez, mesedez, eta sari mamitsu baten truke, inauteriak bai edo ez, eta zergatik arrazoitu, mesedez, horregatik da, munduko arrazoi txapelketa eta. Inauteria bai, inauteria ez. Aldeko bezala kontrako. Bai. Hemen norbait zutik jarri behar du, ez? Egia. Epailea. no te jode, claro. Jon Andrea zutik, mesedez. Gaur, epaiketa buruden epaile ohoragarria da, Jongi.
Bueno, gaur ez da inor eseri, Gaur balioztatuko duguna da, bizka bat, original... Bai, claro. Bueno, chica, lo que llega, hija, no se puede todo. Bueno, hori izan behar, bizka bat balioztatuko dugu, originaltasuna, que no es como ese huesito melokotoiarena. Eseri arren. Eskerrik asko. Vamos. Berriz ere bazara pixka bihurrun orduan, ez da? Bai, un toque bihur amatua. Let's go! Bihurrun ama. Vale. Dena zirkuloa hitz Zer dio Euskal Herriak, Andrea? WhatsAppera guaz, ahi ba. Inauteriak bai, baina eskoletan HH-ko umeekin No sé qué mozorrak edades. prestatze hori izaten dan soramena, ez mesedez bakoitzak etxean egin diezala bere mozorroa. Claro, hau da lo del castor. Hori arintzen itxatzen. Vamos, castores, vamos. Vamos a Belén. Bai, ados. Osea, que koñazo ez emateko oso txikia direnean, ez? Etxeti hartu nahi duzu. Bai, barura. Onartua. Barrura. Inauteria bai. Bai. Urtean behin disfrazau eta pixka desmadra barra balta. Ados. Venga, aio. Baita zuri ere. Urtean behin desmadrea, ongi dago. Bai, barrura. Aldapa, bekau. Egiten du aurrena soinua. Gero kolpea. Retardoa da. Ala ere desmadrea zer da, urtean behin inauterietan taia? Egon izo. Vale, Ala. Bai, segi. Inauteriak ez, mesedez. Azkenin beti liatzen naiz eta urrengo gunean kriston karaja ukitzen dut. Ja, hori ere egia da. Zelatza hori, Bai, las que jaiotxati tenemos tendencia, eta bai, barura. Zerren tendentzia haukeu? Zondo, Bera, ez dakit nola esan, a la juerga, Ja. a la salsa, etxera, que nos den poco de... Guapísimos. Hola, guapísima. Zoragarria zaude. Eskerrik asko, amiga. Aizue, inauteria beti. Kriston festa da. Da gure harima ateratzea beste persona edo zein gauzataz mozorratzea, kanpora joateko, kalera, disfrutatzera, eta jende guztia zutaz maite mintzea zauden bezala, mozorratuta. Oso gauza kurioso. Egun eta iauteri zoragarriak pasa. Eskerrik asko! Aio mezu bat izbietik, aio. Arrazoi du, ni lehenengo aldiz detia, inauteritan. Barura. WhatsApparen ahotsaz gain igual kalearen ahotsa pizkaren. Bai. Eta batean joaten dira. Munduko arrazoi txapelketan. Hor daukagun leitzeko inauteri zale bat. Inauteria bai edo ez. Piratu dieranak. Xabate jarrei jauna egun honen. Hola, txaba. Hau bertsolari, Lehartiba ikastetxearen eskutik, 3 bidaien artean aukeratzeko opari historiko hau gago. Potoloa. Esan beharra daukazuna, inauteria bai edo ez, eta zergatik. Bertxotan. Bai, nongoak, ez du esango, bai. Hasi gara polemikan, ja. Leitza edo Tolosa? Leitza edo Tolosa? Bitan, hobena. Leitzekoak zemuz pasaitu zuen, jarregi ondo. Ja, aspaldi, Bueno, bai, baina zer muz igaro ziren ongi. Bai, lehante. Xabatek pentsa, kaldereroak ere pasaitu Tolosan, hemendik aurrera ikusiko zaitu hemen. Bai, gaur bai, bueno, gauen ez dakit, bertso saioa dugulako, baina gaur bai, iganden bai, eta hortik aurre espero ez egun ez ez. Bertsolariak bai edo ez? Hori beste baterako igual. Eskerrik asko, Xabat! Ni esker! Ez, zozketan sartu Xabat, Zozketa, Bai. Vale. Gero seiko dugu, bale? Ai, Jan. Jode, Jongi. Jode. Ez que hemen daukagu miren arategiko miren ere, eta elkarri zitatxo bat zor diogu, eta arategia bezeroz beteta dauga denak zai, dauzka denak kolan zai, eta gu ari gara pixkate hilara hori luzatzen orduan. Gero gehiago munduko arrazoi txapelketan inauteria bai, inauteria ez. Gaur dira beste ordutegi batean, eta batez ere beste toki batean. Beste testu inguru eta beste gorputzaldi batekin 2025ko otsailaren 27 delako. Hemen dira oztasten diren egunak gaur osteguna da, eta hori bakarrik ez gaur osteguna, gizen potolo dator! Gaur inauteria hasten ari delako, ostegun gizena da gaur eta falta daia ordu bete baino gutxiago, txupinazoa gozatzeko. Eta txupinazoa ere, zuzenean txaka, botako dugu hemen Gaztean didan, 10:00 hasi gadelako gaur eta eguerdiko ordu bata bitarte, ostegun gizena zurekin batera ospatuko dugulako. Tolosako miren, arateiko miren nola egunon? Kaixo, berdin. Oso ondo. Zu arategian izango zara norbait arategiari zure izena jarri balima zenioten? Noski, bai. Bon Jovi taldea, Bon Jovi den bezala. Miren arategia, mirenek irazen du esango dugu. Zorionak,
Ez dakit zemagaren ez irabazi duzuelako berriz ere Euskal Herriko txistorra txapelketa. Eskerrik asko lehendabizi, eta aurten, lehen urtean abendun, bigarrena. Bueno, bada zerbait, Lehendabizikoan, irabazi zenutenean gogoan dut, Jongik enkargua bializian da esan zidan, Julen, zoaz mirenera eta ekarri niri txistorra hori probatzeko. Probatu zenuen Jongi, eta? Ongi, zoragarria. Errepikatzen do zure txistorrak? Ez, gero probatuko duzu, ekarri dizuetu haintxe bero noski bai. Eta arratzalden galetuko dizut. Nik miren daukat kuriosidade bat. Ze adibidez, esate baterako modan ematen dira tendentziak, ez da? Aurten alako eta olako. Adibidez, sagardoari dagokionez da gehiago ze ateratzen den. Aurten sagardoa dator, pixka, mikatzagoa, gozagoa. Txistorrari dagokionez, urtetik urtera kanbiatzen da txistorra, beti igual egiten da? Urtetik urtea hobea. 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 Zuek hor barruan, estearen barruan ze sartzen duzue esan daitekenetik, miren. Hombre, lehendabizi, hemengo lehengai on bat. Galdera bat, estea da, oza, lajina pasada hortikan, oza, berez estea da, edo egiten da ja sintetikoak dira? Estea garbitu eta fresko. Vale. Garbitu esan dugu noski. Hombre, claro, estela txistorra marroia lira. Estea, zerena? Txerriaren estea, vale. Eta barruan, lehengaia, lehendabizi, aragia izango da? Baina txerriana. Txerriaren. Eta ze txerri? Lesmes. Berrobiko txerri, bertako lehengaia. Eta hori zer, pikadilloa sartzen zaio edo? Bai, pikatuta, bai. Lehendabizi, zurrakendu, azalakendu, gero txikitu, eta nahasketa badin ondoren, txistorra. Bale, baina txerriaren aragia ez da hain gorria. Baina grasa badauka, eta gero piperra utxa, noski. 2 urtetan irabazi duzu, nik irudikatzen dut, ez dakit gotor kutsa batean, kutsa fuerte batean, Coca-Colaren reseta bailiren zure sekretua. Badaukazu norbaiti kontatua, zerbait gertatuko balitz. Hori etxen. Hori etxean bai. Bai. Eta adibidez, gatza bota bar zaio? Bai. Normalen, piperra utxa behai, dena nahasketa, dena bate egiten du. Piperra utxa eta gatza. Gero askotan jendeak izaten duen zalantza bat. Frikitzerakoan soka kendu egin behar Nik bai. Nik bai. Ikuste du gazte jende asko Sofia, handa horrela. Soka prejitu daiteke, gero ez da jaten normalean. Lehortzen utzi behar da hor sukaldeko paitan, nera mamak edauken bezala, o frigorifiko ondoa? Oiturak daude. Beste gauza bat. Piskat lehortu ezkoz, netzako hobeto fregitzen da. Bai. Fregitzerakoan, azken galdera honi buruz. Olioa bai, edo bere koipea, ez da? Bere koipea. Hombre, zardari utxian bota, eta gero horrek askat jodera. Aska poliki igual. Suabe, bere joko atera bitartin. Antzeon Julen Andrea, prestatu diot nik mireni, ja rollo como carnicera zuri, galdetegi bat, nik jarriko dizkizut egoerak normalean gertatzen direnak arategietan, eta zuk batetik 10 puntuatu behar didazu, a ver, zenbateraino te tocan los... Zema molestatzen dizut. Galdera edo komentario bakoitzak. Bezeroen galderak, erreakzioak izango dira. Jongik egin du ranking bat, bezeroen ohiko galdera eta komentarioena. Ea zuri zenbateraino eragiten dizun bakoitzak. Hori da, eta zuk batetik 10 puntuatu behar duzu. Bat da, bat ere ez, 10 da, ze amorrua. Bat da, no me molesta, beste da, 10 da ostitxarra. Lehenengoa. Egira, sartzen da, mira, hori ona daukazu. Hori, 10-ekoa. Galdetzea ere. Nola dukiko du nitzarra. Arakinari, claro. Ni galdetzen, hori ez dara galetu behar. Sondo, dena ona. Hori berez, ja. Dena ona, hombre, bai. Ulertzen nahi, ona dagoela. Bigarrena, retintin. Aizu, nengoan eraman nuen urrai azpiko hori, bizkaba gazi zegoen, bizi-bizi. Hoi 6. Baina hori ere inoiz esan dizute? Bai, askotan, baina beti gure akatsi izaten da, baina berak botatze baldin badio ere. Kao. Ja, klaro. Dago autokritika pixka bat, baina bezero hori ere... Ja, lasaitzeko. Hirugarrena. Aizu miren, hori nire atxetik zegoen, 10-ekoa. Pasatzen da? Askotan, askotan. Eta mirenen zesanik, ez? Mirenek egiten du da arategi bakarra sold out egiten duena. Baina oroar jendea hortan zer da? Eskuzabalagoa alegia. Ez pasazu. Edo bereko iagoa eta ni nengoen lehen da bizien. Denetikan. Bai. Baina eskuzabalak ere badaude. Dereti dau. Noiz baita iritsi da baten bat horrela... Azarretzea? Lepotik helduta... Hombre, hortaino ez, baina... Aspegi txarra bai. Laugarrena. Jarri dazu, baina del bueno, Hori.
Hori beti. Hori beti. Ari naiz ikusten puntuazio baino dauzka aurpegiak buruan. Honek esaten di besteak ere bai. Jarri dazu baina honetik, ezta? Beste bat honekin lotua. Jarri dazu del jabugo, del bueno, bost J, amaika J, hori Ibai te pide 50 gramo. Hori de amarrekoa. Ka tocado cuchillo, Bai. Adibidez, ni juten ez bakarrik arategia Urdaiazpikoa eta indioiar... bularkia eta xerrak jork eta... erostea. Hori ez da oso politxesta. Bueno, baina hori ez dut gaizki ikusten. Ja. Hori emango jot oso ondo. Zergatik zuk erosi behar duzu, behar duzuna. Hau, askotan, del bueno, baina 50 gramo, askotan izaten da konpaina. Ez pa mi sola, edo izan daiteke. Bueno, horren kontrakoa. Jarri merkeena, que es pa tortilla, pero se lleva 200 gramos. Hori zenbat. Baita ere. Bueno, hori ondo. Baina igual denak ez dira tortillatarako, Hombre, hombre. Tortilla handia. Familia numerosa, izango da hori. Abenduak 24 da, sartu eta con una cara de sorpresa esaten dizu. Ez daukazula solomillorik? Egunean bertan, ja. Egunean bertan. Abenduako 24 da gaur, ja. Fijatu dondas vivido. Hori amarrekoa. Hori amarrekoa. No bizitzara, joder. Porque berak etzakit egun iritsi arte eta guk zesanik ganen. Gabonak urtero izaten dira fetxa beretan. Bai. Zortzigarrena, azken aurrekoa. Zerbait zu galdetzen diozu, eta zerbait gehiago, eta azten da pentsatzen. Esperate, improvisatzen eta dago kola bat de muerte. Aratik bukatzeako nik esan ditut, 10. Improvisatzen hasten den jendea. Ez duena pentsatu zerosiko duen. Bai. A ber, zer daukazu hortatik? Bapatean, gainera. Untxiak badauzkazu, zein zaitu, orain okurritu, igual behar dituzula 2 untxi. Hori egartzen daia pentsatu. Ekarri etxetik pentsautan, eze. Estela mireneko egiten da pixka moskeatu. Eta azkenengoa, igual arraro egingo zaizu, bezero bezala, da nahiko porkulero, zazan nahi dut joditzen du asko. Aragitegi osoa erosten duen bezeroa. Ez, holako ikan ez dau. Osa, esan nahi dut, eta hori, eta kola. Nahi beti izaten diate, etorri beharra daudela, janda. Janda etorri beharra. Gozeak etortze baldin mazak erosten dela. Erosten dela gehiago. Vale. Bueno, hori zezen. Miren, nahiko eskuza balibilizea. Bai, eskerra jende ona bada hon, Bueno, bideke da. Zuk miren gaur ostegun gizena, sufrituko duzu, ikusita gaur taberna guztietan, elkarte guztietan manatuko da txistorra. Sufrituko duzu gaur txistorrari emango zaion tratairarekin. Jode, hori horrela direk eta sufritzen duzu horrekin pixkat. Deneti dau. Bera ere lasaitu egingo da, Julen, festetan dago. Eta aldiberan sufritu baino, badaki, honen agurea. Zentzu hortan garantia da duka mirenek esango du. Bueno, zue jan gaur nahi duzuena, zekuk badakigu etxearte genero daukagu. Sufritzen ari gara gu orain, ze ekarri duen poltsartatik, ateratzen ari da lako usain bat. Ja jateko dago? Hombre! Janeko du, horrekin da gigula. Claro, bai. Miren arategiko, miren Tolosatik Euskal Herriko, ojo, txistorra txapelduna, eskerrik asko eta ostegun gizen polita pasa. Ez da bromatan Euskal Herriko txistorra txapelduna Tolosako miren arategikoa. Gatorra gaina. Oso, ekarri digu pila bat. Eta hau izan ziteken oraintxe pasatzen ari den txaranga bat, baina ez? Hau da, abisu bat, esateko, Antion, imaiek gaurko desnotizia, tio, bazen. Eta azken orduko batekin hasita gainera, desnotizietan ez du aparteko garrantziarik izaten oraintxe gertatu da eta gaurkotasuna, eta baina fresko edo bero, hobeto esan da. Hau benetan pasada orain. Txinatik, Henandik iritsitako desnotizia. Erne, senarremazte gai batzuk. Ez gai, Jongi, badakite zeharizaren... Ez, gaiak dira, hasi dira, han konsumau edo ez? Senarremazte izatekotan, bilakatzekotan den bikote bat, alegia. Vale. Senar gai, emazte gai hori bat. Vale. Ez que senarremazte gehi ezin da izan. Horregatik ba. Senarremazte gaiak dira. Bueno, igual izan daiteke. Ezkontzekoak dira. Hasi dira elkarri proba batzuk eta jartzen ikusteko, hau niretzako modukoa da. Ea matxe egiten duten edo ez. Umerik ekarriko dugu, zaterako horrelako zalantzak eta... Hori suzko da juizio, nola bai. Pizka bat, tu vestido a juizio... Elkarri neurri hartzen ez. Bai. Eta... Tu marido a juizio. Eta umerik ekarriko badugu, ni prest erditzeko, esan du emazte gaiak. Bai. Eta senar gaiak, noski, egongo etzara ba prest, erditzea zer da bata. Nola? What? The what? Bakizu horrek zen mina egiten duen, ez da inbesterako izango. Horrek pikatu egiten du, Txalo. Zu preste undeke erditzeko? Seguru baietz. Egingo dugu gauza bat, ekarriko ditut elektrodo batzuk,
eta simulatuko dugu erditze bat. Hori egin daiteke? Sabelean zipotean uste. elektrodoak jarri, hasi da deskargak ematen, berak ere sentidezan. Deskarga bat da kontrakzio bat. Zer litzateken erditzea. Eta? Ai, ama! Ilinda. Esteak izorratuta ebakuntza egin behar egiten diote. Larrialdietara joan, esteak barrutik, tripa utzi dio, Mireneko txistorraren estea bezala. Hau da, kolega ba... Eta ez dira ezkonduko? Ez? Zenargaiak esan du. Ez da gai erditzeko. Non sartuko nahi zin. Neska horri oidala red flag bat argita garbita aldeitzeko horri. Gero neskak deskarrak ematean lehena ere ez dakit. Batez ere tipuak gutxi etxi duelako erditze bat. Bai, baina horren aurrean neskak ere deskarrak eman izana, normala, uste dute aparte hobetu da. Hori ez da encendedorea dela zeazuaren hartu eta tripan ematea, hila dau kaina. Ulertu dugu, bai. Listo, Anjon? Bai. Ondo? Bigarren aguazen. Baita, hauek kontatzeko igual jarriko ditut, zenire letra da. Horrek jarri ditut persbiziaren eta horrek. Adios, idatzi duzu eta ez duzu lertzen orain ze idatzi duzu. Zara ama, iongin, nire fiska bat aita, Aita, bai. Persbizia duna. Turkian gertatu da, bigarrena. Turkian... Gutxi gora bera, ez da, Jon Turkian. Ez Turkian, seguro. Hori fijo, bale. Eta protagonista da Ali Bozoklan izeneko... Edo horrelako zerbait. Ez Ali Bozoklan izeneko herritar bat. Kontua... Fiatzen ez gutxi. Turkian, duela pare bat urte 2023an izan zuten sekulako lurrikara. Sekulako triskantza eragin zuen lurrikara. Ai, joder. Richter eskalan, datu sortuak egun pila bat lurperatuta. Hildakoak eta bizidunak ere. Sekulako triskantza. Ali, protagonista... Barkatu entzon, ez que ez da Ali, da Ali. Ez da Ali, Ali, honik ateratzen. Honik ateratzen fizikoki, baina aldi berean... Mentalki. Beldurtuta erabat. Eta oso mesfidati... Shock postraumatikoarekin. Oso mesfidati gizakiak eraikinen ganako edo. Zain zuten gauz, zegin dira. Gizakiak altxa ditu hemen etxe batzuk, eta egin dira erori. Mendi batekin fia zaitezke orain etxe batekin. Hori dela eta, mendia aipatu duzu julen. Mendian bizi da? Kobazulo batean bizi da, hori? Naturak sortutako etxe batean, nola bai? Kobazulok ez die eresten, Bueno, baina bera lasai dago. Hemen inporta duena Andrea, bera lasai dago. Igual gertatuko dira nere mugimenduak eta arroka bat erori edo... Una estelatita en toda la kaskezurra eta... Momentuz distriburik ez du batera izan, orain urtebetetik gora darama, eta esan du, topatu dela segurtasunaz gain, bake espirituala. Turkian neguan hotza handia egiten du, Hori eta mierda murcielago, esteri ez du topatu. Kobazuloa toki hotza da, berez, Espela eta... Bere bak ere badaki porrok erratzen ditula. Seguro, Bera kontentu dago, Ali pozi dago. Oso. Ya está. Segi dezala hortan. Bukatzeko Anjon azken. Hirugarrena eta keinu bat eginez, zina proposagoa. Toulouseen gertatu da. Frantziako Tolosa. Begira, gu Tolosan gaude, Toulouseen pasada, jode ze ondo. Eta ze pasada? Toulouseen nongo inauteriako ospatzeitu zean, Jon? Tolosako, nongo ospatuko dituzte. Rio de Janeiro nere bai, Rio de Janeiroko Tolosako inauteria dira. Dena dela, Toulouseen. Be homeless. Bai, hobeto zaudete horrela. Inauteriak bai, ez. Be homeless protagonista, Toulouseen. Kalean dabiltzala, kalean dabiltzala noski, etxean ez dut eta. Auto bat horrela ikusi dute, nahiko disimuluan aparkauta bezala, igual hemen barruan egongo zerbait. Eta lapurtu dute motxila bat, auto barrutik. Zuri, Andrea, lapurtu zizuten Lautanga. Kasu honetan motxila bat lapurtu. Kotxe barrutik, Bai. Osea, Andrearen kotxea zabaldu egin barra, gero bertatik Lautanga mangatzeko. Erabili gabeko gaina. Motxila, Jean David. Zer esan nahi duzu, Andrea? Sikiera erabilita baleude ez, igual izango luke logi. Fetitxeak baino salduko izkizu gizona, baina erabili gabeak. Etiketak inda. Jean David, aipatu dut. Jean David, Toulousarra. Tolosarrak bezala, Toulousarrak dira hauek. Jean David autoaren jabea, motxilaren jabea beraz. Jean Davidek jarri du salaketa. Motxila lapurtu diotela. Zuk salaketa jarri zenuen? Ez. Total, erabili gabeko Lautangagatik ez du hori ere merezi. 40 euro, Deklarazio egiteko ere lotxaputa. 10 euro? Bueno, ze. Bai, zasen un bengoagatik erosi behitxut onak zatik. Gero bestela... esango dizut, que denuncia gartxeko necesitas 2 horas y media, o sea, que no te compensa, hija, bai. Zer ziren, bakarrik garbitzen ziren tangak edo? 10 euroan? Zuri, paradogikoki tangatu egin zuten. Begira, que cosa. Orain jabetu gara. Poesia. Hori ze paso zaio. Bai, entzun. Historia polita da benetan, Jean Davidek jarri du salaketa. Kontua da,
Bi homeless hauek motxila lapurtuta, motxila barruan topatu dutela Jean Daviden kreditu txartela. Kredita agrikol. Eta joan dira horrekin, loteria erostera. Eta tokatu izan. Eta irabazi dituzte loterian, Erne, 500.000 euro. Baina, ez dituzte kobratu. Ze ari dira, IES-ean, ze dira, gaizkileak. Lapurrak. Eta Jean Davidek, dago zai, esan du. Nere kreditu txartelarekin pagatuta dago esan boleto du, hori. Loteria erdibana eta salaketak enduko du. Benetan? Eta momentuz dago zai. Negoziazio prozesua abian da? Bi homeless hauek jarraitzen dute IES-ean, polizia euren atzetik, eta Jean David desan ez, jode, etorri. Eman erdia eta... Baina homelessek badakite, joaten badira, loteriak horratzera, antxe izango dutela. Polizei, gendarmeri eta Jean David orain, etorri eta erdibana egingo dugu. Hori egiten zuen Maria Gómez Kempek, van 2-3-en. 250.000 y nos olvidamos. Hori da, bai, jokoa, bai. Zer diren gauzak? Gora Toulouseko inauteriak. Beste txistorra pusketa bajan. Nik ere nahi dut, Ari nintzen pentsatzen orain, eta igual berandu pentsatu dugu, baina ateratzen da buruko 10 euro. Jarriko dugu bote, Andreak tangago batzuk erosizan. Lapurtu egizizien. Pentsatuko dugu. Orain uste dute egin behar dugula alekin bat. Bueno, kasu hontan Antxonek eta biok gutxi. Bai, gaur hortan oso ausart etorri da, bai Andrea, bai Jongi, Jongik emango ditu orain Tolosa harritxura emateko aholkuak, eta Andreak proposatuko ditu Tolosako inauteritagrako mozorroak. Tendentziak eta. Men bi Tolosa regonda, gu isilik, Ez jarri zalantzan gure gaitasune hasi baino lehen. Sekula ez du. Bukautako nalmezu baloratu. Esan dut ausart. Joana berdi abretik esana, me ha hecho un airete, la voy a decir a la Miren, que me ha hecho un airete. Baina ez du repetitirik egiten txistorra honek, Fijatu zarete? Hombre, baina zu korreska botatzea zera Mirenen errua orain. Edo atzo apaldu zenun basur berdin arrue. Bueno, a ver, esan bermena. Joana bedi. Nire laguna Zairarekin egon naiz, da Tolosarra de pro. Zaira, nire lagun bat. Zaira, Tolosakoa? Tolosarra, bai. Horregatik esan behar nuen, nik gauza batzu esango ditu eta zuei igual erokeria iruditu, pero si ni Tolosarra nahi. En cada familia daude ohitura batzuek. Orduan, Zaira ze familiatakoa dela? Ez duzue egi berdaderoaren absolutoa, ez? Absolutoa. Osa, igual zuen familian, zuen lagun taldean hori egiten da horrela. Orduan, nik egin dut Tolosa... Litekena Zairak beste Tolosa bat deskribatu izan ez zuri, Jongi? Zairak deskribatu ditu Tolosa. Tolosa barruan Tolosa asko daude, Zaira ze Tolosatako da, Jongi, ojo. Bueno, baina zuek ez azaldatu, porque la vuestra no es la primera. Inauteria maite du Zairak, Jongi? Asko. Vale, orduan bai, perfecto. Asko. Bueno, hor duzu testua, Letuko dut? Bai, letu. Para eso lo he preparado. Gaur hasi dugu Tolosan mozorroaren festa handia, gaur hasi da inauteria. Oso, euren festa da, idatzi du Jongi, oso Tolosarren festa da. Es muy de ellos, bai. Badakite ala ere Tolosarrek, kanpotarrok batzuetan bat egiten dugula haiekin. Gustatu, bueno, esango nuke, ez zaiela gehiagia xola. Orain, denak ez du balio. Gaur, Jongi knowledge edo jakintza aldaparenarekin jakingo duzu nola pasatu por Tolosarra, petoren peto, euren festa gorenean inauterian. Nola izan Tolosarra autentiko bat, ala izan gabe, berez. Sondo? Jakintza aldaparena? Knowledge, du da, Jongi knowledge guazen. Oda, ondo ulertu dut, inork ez diezazula galdetu. Nondik etorri zarete ba? Hori da. Zuzaude... No sé, no les hago ni zuke, pues una hiena entre hienas. Vale, oso, no? Bueno, bai, horrela, ez dira konturatzen etxarela. Zatu animalia igual, baina... Bueno, vale, una oveja, un lobo entre ovejas. Vale. Bueno, ¿Asiko gea? Bai, bueno, va. Gaur, ostegun gizena, ez da ostegunita, ni no digáis nada así, porque ya os van a notar. Ostegunote. Bai, hori da. Eta bihar ostiralmea. Ez da eguna, ni nagoen bezala, nik keinu bat lanerako egiten duen keinu bat da. Ez da egun bat mozorroturikoa etortzen dena jendea, hemen ez da mozorrotzen jendea. Ateratzen dira gehiago zulaba batekin, zilabatik da. Xilaba ez da iparraldeko pertsotxapelketa, xilaba. Bueno, kontatuko du behin pasaditza eguna... Joder, oso ona. Miramongo jantzitegik. Egia da. Eskatu benitxun.
Txilaba batzuk Bai. gona etortzeko junginen txilaba hoien bila eta zien... Marruekosekoak. Txilaba marroki, bai. Marruekoseko txilaba tipikoak eta ez guk nahi ditugu Tolosako Hori txilaba da. koloretsua. Hori da, hori esan behar nuen. Izan behar dute, mira, orain ikusten ditugun koloretsuak, cada uno a su bola. Pueden un tú y yo baita ere, baina, bueno, berez joan behar dute a su bola. No estamos hablando de un traje de sevillana, behar duten lunarea, gaur se lleva esto. Hau izan daiteke besterik gabekoa. Hori izango ditu. Una peluca no sobra, por el frío. Jarri dezakezu baita ere. No sobra, esan du. Ulertu dut. Ez dago soberago lekuzkanpo. No sobra. Vale. Ez dago sobera, oso ondo, jantzita daukagu. Ostirala da bihar dagoen eguna. Bueno, gaur festa handia izaten da. Mucha gente se lo come todo, lea festetako zaukara y todo, bai, esaten. Osa, esan nahi, festa... Zukan txistorra guztia jaten. Esan nahi, con ansiedad, eta gaur se pegan izugarria, eta listo. Bihar da ostirala. Ostiralme. Bai. Eta da gurasoen eguna, mucho de los pasacalezat, itxizulariña. Amorra da. La gente está como adormilada, del farrón gaurkoa, la chavalería, bai, zer. Bihar kalez-kale jainekin txaranga hariko. Bihar gauean proposamen interesgarri badago, Tolosa. Buena, baina, muy buena, ez onena, Jongi, onena. En las espaldas, eta Jongi ze promoa hori, joder. Bueno, y de todo el mundo, como gaur, salta. Larumbata, ez esan larumbatita, da zaldunita bespera. Oso ondo, La zaldunita bespera, hau a la tolosarra, lo que más la gusta, la caza de brujas. Se va. Que tú hayas Spiderman ezagutita. Mozorrotuta, bai. Eta esatea, gaur ez da, Bai, gaur ez La encanta la caza de brujas hori. Egun honetan mozorroturik etortzen bazara, ensosea emango duzu, ahora, geratzen zara más manzanilla eta más de fuera, que ni zer dakiz zer. Gainerakoan, begira, hau ere nahiko gurasontza izan daiteke, baina ja despertaula, badakiz, una de off, Osa izan da una de off eta hau berriro on jartzeko eguna izaten da. Saldunita, igandea, goizetik, hemen pizka bat eklipsea egiten da, ez? Eklipse moduko bat la gaupazera, con la... Diana zalearekin, bai. Bai, llámala Diana zalea, baina, bai. Goizean esatzen bai, hori da. Zortzitan Diana, ba... Bi remesa horiek bat egiten dute. Batzuk dutxatuta? Hori da, eta beste batzuk dutxatzeke gauekoa. Egun handia da hemen bai etorri behar dela mozorrotuta. No te diría, hau ez da Veneziako karnabala, ez duzu etorri behar con un traje muy tonto horrela postura raroak egiten. Egin tontoarena nahi bali maduzu, baina ez da Veneziako rollo hori, da beste tonto rollo bat. Ni una chirigota de Wonka, oza, pizka bat da mozorrotuta bai, baina tampoco que se te vaya la vida. Orain etorri zaite, baina teroletaz mozorro bat. Ez da txarra, Spoilerrin diatu. Oso egin garri da. Nere puntutako. Benetan? Kaben dio. Bueno, balio. Ez errez, jarraitxu. Eta nola egingo zenuke, Teron? Joder, eske ez da zaila, Jongi. Con una hamburguesa con un mapa. Ez beida, teroletaz zimarra aukezu. Entzun. Txirigota bat abestu, bata zuri jantzita eta tximadun peluka zuri Guain, txertoa jarrika elma aukezu ja aurretik, ez da... Jazu balio, ja. Alima daukazu. Osakidezako txartela utzi. Eta txikitako txertoaren marka hemen besoan. Jazu balio, hori ez tali. Etxo azteroles, ja. Bueno, Aztelena, egun zoragarria mude ellas, besteok, normalean lana dugu, eta horrela, esta gente pide fiesta, eta horrelakoak. Muy bueno para sacar traje zahartxagoa, atera daiteke. Gambarako arropa zarrak. Bai, hor bi alderdi aurki ditzakezu. La gente que la mola carrocerío eta hori dena, y la gente que no la mola, que andarán beste alde batera. Elige cuál, pero las dos son tolosarras, bai. Eta aztartita, nik inula lan inauterietan Tolosan hemen, kamarerontzako egune da. Hori da. Gero gauean. Bai, goizeko orduetan oitxi, eta seak arte. Hori San Ferminetan erratzen da, baita ere. Hori festa guztietan pasatzen da. Asteartita, hemen ere eklipsea egoten da, goizeko 6etan eklipse moduko bat izaten da, entre la gente gau pasea, la que va a currar. Hori da. Jende, hemen disfrutatzen du asko, la que hurrengo gunean jai duena. Esaterako? Nik. Zu jai duzu? Azte no, azte lan egiten duzu, no? Geratu beste aldera Jongitz, nik ere bai. Mama. Bueno, pues estas dos. Eta ondoan jarri eskero, bero gongo zara.
beti ere, aste hartita ezaten baduzu eta ese martes de carnaval edo horrelako. Beira Jongi, aste hartita aipatuta atzo gauean hitz egin nuen Lorene Belakorekin. Bai, Lorene, bai. Daude Mexikon. Bai, Lorenek esan zian, a ber, Mexikon gaude, inauteriak hasiko dira ja, niri 5. Baina gurekin dago Lander. Lander Belako, bateri jolea, Tolosarra. Bai. Eta iritsiko dira hauek larun batitan iritsiko dira, baina doaz jotzera uste du Logroñora. Orduan esan zidan, Lander iritsiko da, akaboko egunien, aste artean, eta esan zidan, ez dakit horrela mozoratuko de baina, izango dela rollo. Kau, denok egongo dara, erdi hila, ja. Nola Game of Thronesen The White Walker esnatzen denean alako batean esnatzen da eta egiten du besoekin horrela gora eta hildako guztiak altxatzen ditu. Venga, bapate. Hori izango mena Lander aste artean. Vale. Iristen denean Mexikotik, Logroñotik ja Tolosara alako batean. Si tiene cara de muerta de cansancio eta Mexikon egon da, lo de la muerte eramaten da. Makillaje ya soñar izango du. Aprobetxatu. Bai, aprobe. Listo, Jongi? Bai, listo. Eskerrik asko, tío. Vale, porque. Ta begira. Aupa Tolosa. Aupa. Hori no te sobra, Hori esan beti de guztia. Aupa Tolosa. Inauterietan eta inauterietatik kanpo ere, bai. Eta esta la que habéis cantado, a ver, la troika hori. Morena. Entzungun gure zaioa, te la aprendes eta ja. Guaun. Entzungu baita ere, baina. Bai, hori da. Total, gaur Lorenekane Belakoko aipatuta, orain estrainatu behar dugu Lukiek taldearen abesti berria. Bai. Lukiek Josu Simun, nola? Josu Simun, hori da. Josu? Ez Josu? Josu Simun. Oraintxe 10etan jarri dute munduarentzat Lukieken abesti berria. Badakizue nola izena duen? No, ez, nola? Bibibizak. Hombre! Hori zen los juguetes. Hori. Jo que pensemos. Ta zergatik, aiba, entzun, zergatik aipatzen dugu Lorenekan ere, ze Bibibizak Josu Simun eta, oro har, Lukieken abestia hasten delako honela begira, entzun, Antxe gure baso hartu hortiko inesteko zu horre, zenik hartu dut. Hasten da horrela? Lorene? Da Lorene. Eta Lorenek azalpena duka begira. Hori da WhatsApp audio bat, nik Josuri hipotetakoa, ez dakit noiz, eta hortik hartu dugu. Josu gontzan horre, guri zegoen nire audio bat, apur bete, segun zer esaten duten, bai, zer ikusi betekoena edo letragaz, eta hori hartu zegoen. Niri esan barik, eta ja... Ez dakit ba, bueno, handino... Komprometitu izan. Un robau. Onde hilabete bat, Londrasen gauzela jiran, gure oso zentzun Lukieken kanta barriek, ondin ez dugu zatera tal. Eta, sorpresa, enterpente, ostras, Josu, hori ninaz. Hori zuzara, Lorene? Batxoetan gutxiena espero zena. Arterauko diskoan, haman WhatsApp audio bat, hemen zegoen, oga batzu abestien hasieran, ama kantetan, kanta hori, lo kanta hori. Eta oingo diskoan, nire audio bat. Pero Lorene, Loreneren audio bat. Eta ez da geratzen. Uste dut oraindik ere izketan seizan duela. Ez da. Lukieken berriena didan lehendabizikoz Bibibizak. Paso a Marta. Izan zen urtarrilan, noiz joan ginen gu? Urtarrilaren 4an. Lehendabizikuk dideako taldeak serio bazkaldu zuen Iruñean. Oso serio poteatu genuen, Navarraren arabidean, baina oso serio ere. Oinez, Iritsi ginen, anasi zen mitoaroa, ze izan zen ura. Gogoratzen dut Jongi bat emozionautan negarrez. Izajoa. Kao, emozioak puri-puria. Zanpello reparaz, 15.000 lagun jaten. Eta bapatean dirripe... Estenatokia jantzuela edo... Gu beber, sí, pero... Eta derrepente, zekao, ibili ziren, zetakekoak ibili ziren, orain hemen aurrean, orain atzean, orain goran, bean, ezkerrean, eskubian. Eta hangoiko puntan alako batean entzun da alboka bat. Alboka hangoran. Eta albokariari begiratu eta esan genuen, ostia, Jon Garmendia. Bueno, nien nintzen ezerta zenteau, baino hoi esatu ez da. Ez guentera ginen, zergatik? Andrea. Potea... Amestea. Serio, gintzen dela potea, zer? Egunon, Jon Garmendia, egunon. Egunon. Hola, Jon. Zea hots berezia duen, Baita, YouTubeen hau ikusten ari denak ulertuko du. Igual, ulertuko bazaitugu guk zu, kendu beharko zu. Maskara da. Txalo bero bat! Aupa, Jon. Gure txistularirik ilustrenari Jon Garmendia, egunon. Egunon, bai. Zuzara, titulo ofiziala da, Tolosako txistulari bandako zuzendari jauna?
Jauna gabe. Vale, zuzendaria normal. Oso. Zer moduz mitu aroan, Garbo? Ondo. Zuek ondo entzin A ver, ondo ez esan, ondo, bi aldiz ondo, super ondo. Kontaiguzu ezakigun edo ikusi ez genuen zerbait edo nundik noa. Ikusi ez zenutena den ezin da kontatu, horregatik daude teloi beltzak, eta atzean gertatzen, horregatik gertatzen egiten izkutuan. Gauza asko gertatu ziren horretzean, baina zure begiek ikusi zuten ginela tropoi eta egia da, txistulari banda kontzertuak ematen dituenean, jendea gerturatzen dela, baina hainbeste ere. Baina Tolosan ez dago lako 5.000 lagunentzako aforo daude. Bestela, balego, kontuz, Tolosako txistulari banda beken, Zuri, Garbo? Bi pase inmaretio gazte, txistulari banda kontzertutan, albora da bi pase egitekotan gaude. Hostia, sold out, albora da. Ze momentutan deitu zizun Zuri Pello Reparazeak telefonoz? Erdi edo, aurreko diskan, hau da, mitoaren aurretik atera duten azken diskan, aztienen nik grabatu nun. Horren nahi ditu ziaten diska hortan grabatzeko. Zer grabatu ezu? Alboka, txalaparta, panderoak, txuntxuna. Folklore guztia. Bada hor, albokak initxezun doinutxo bat, imaginatzek gero ingo deula, baina oso rekonozigarri, osea... Bai. Abestiren batean barruan dagona, edo aparte mitoaroan goiti jotako zea hori. Hasiera bada. Bai. Hemen adibidez. Bai. Jotzen duzu. Pasarte badago hor, bai, hori da. Bueno, total, mitoarorako ze proposamen egin zizun Zuri, Pellok? Bueno, diskan grabatu ondoren, ja, zizian zuzenekoak zehatzen, eta, bueno, jotzeko zuzeneko kontzertuetan jaleo dexentea zan, ze alboka zetaken proiektu untan, alboka eta beste tresna batzuk ere. Bai, baina bueno, indiana da modifikatu, Pellok esaten ziten prostituitu ingo dugu pixkat alboka, emango dugu beste terreno batea, ordon. Azarretik diozu hori edo? Erabat ados. Terminoa, bale. Berak erabiltako terminoa. Oso ondo. Baina ni esan ziten pixkat, baimena eskatu. Ez zara purista batzu. Eta naiz eta udal txistulari bandako zuzendaria izan. Eta nola egiten da hori alboka batekin? Bueno, grabatu eta gero, ez da? Gaur egongo teknologiakin, azkenean grabatu. Grabatu normal, eta gero ya sartu horri. Jongi geratu da prostituitu izarekin, esan du, hostia, nondik ez du lotan, ez? Veo dos agujeros, bai, ez bale. Neurrian arabera, hori, biak. Eledo ekizela. Eta mitoarorako proposamena egindakoan, zuk segidan okei edo pensatu zenuen bitan edo? Ez behizko, baina, gaina, etxekon garbi proposamen intzekutenean zer izango zan, zer jobarko zan, zer ez. Karo, etzan, bereik esaten zuten bezala orkezpenean, etzan kontzertu bat izan. Ikuskizun bat izan zan, eta ikuskizun hortan ari oso bat zean, historia kontatzen zan, orden gero bilatu bertzan historiako momentu bak izan zer sartu ziteken, zer ez. Eta, bueno, zeugaten kriston ekipoa, gidoi oso goi montantzen zuna, eta horren, pixka lantzak ginen, nun zer ziteken. Egon zan? Kontzertuan bertan? Bai. No te va a decir. Ez ustekoak edo sustoak esan nahi dituzu? Susto, ez usteko azken momentuko arazo. Baita ez, emozio pixkatera bada, dena ondo, Eta emozioa ipatuta, emozioak egiten du, pixka bat, bihotz taupada hori bizkorrarazi. Azeleratu. Alboka jotzeko, eta oda movida bat, egin behar duzu, atu anaza eta bota, batera, aldi berean. Nola itxen da, bai? Urduritzen zarenean ez da zaintzen hori? Hiperventilatzea, ez? Ez, azkenean, da teknika bat, ematen duna oino asko zerrexeago. Bai? Guk ikasgen ezak hori? Ez dait banik. Hain erraza ez, igual? Bai. Irudipena da, edo albokaz koiotxaren poderioz, puedes overmofletear, oza, pizka bate... Me estás llamando gordo, majo? Ez, esan nahi dute, putzika hori... Bai, masaien lasatze moduko bat. Overmasailatu edo... Ez dakit, ez kasurik. Ez zaizu bertatu. Berak ondo bildu da. Eta beste galdera bat honekin lotuta, putz egitea a la vez que respiras, aplikatu daiteke bizitzan beste egoeraren batera edo... Alkoholemi kontrolak dauzkazu? Claro, egin putz, y estás directa sudurretik. Segi, baina duzu guztia. Baina putz egiten diana, ez dugu putz egiten sudurretik sartu berri dan aire hori ez dugu botatzen. Hau da, botatzen duzun airea biriketatik datorren airea da. Ez da, sudurretik ahora egiten da zerbitu itxi bat. Gero pieza joko du, baina nota bakarra luzatu, ikusteko zenbat iraun dezakezun? Aste artira arte. Hasi orain behintzat. Albokaren mikroa, horrela, Arnaz hartuta bota aldi berean. Hartuta bota hori da. Eta usten baduzu horrela. 2 egun. Ari da Arnaz hartzen orain. Gaitu du bota. Igual ez da gauzaik atseginen hola bidez emititzeko. Vale. Oso, txalora. Segiz ezakit. 2 egun. Begira, eta hau da Garbo, entzun begira. Hau
da prostituitutako alboka. A ber, nola den hori... Bai, a ber, jo. A ber, Hau normal, pasarte hori. Bai. Venga, Garbo, venga! Hey! Ba, ze oso ona. Badakizu, herri honetan askotan ez jakina, ni bezala konfunditzen ditugu alboka eta dulzaina. Bueno, hori zuk. Bai, baina bada jende gehiago, Zorionez, tocar la buena. Asko zaratatxua bada, bai, bullosoagoa da dultzaina. Nik diskotan entzun da, pentsatu, albokak boaze zarata. Gero parez parekoan ez da. Albokak pertsonan nahiko atsegina. Baditxun notak albokak? Osa, pentagrama, nola irakurtzen da, normal. Bueno, alik eta ondoen. Beste galdera bat Garbo Garbo. duzu? Ez, saltxatu. Nik jakin nahi dut ze mitoaroan angoian jo zenuen alboka, baina gero, xirularekin da txuntxunarekin han egin zenuen paseillo guztia. Torero bezala. Zer moduz? Hor, erditik zu, Ba, ondo. Eta egia esan puntazo bat izan zen, ze zati gaina improvisatua izan zen. Hau da, dantzariekin lotuta zegoen norarte dantzein bertzuten, baina ez zegoen nik jo beharreko, ez genekan idatzita doinu hau gero, baizik eta nik banekin dantzarien azkenengo pausoa zeintzan esan dezagune dantza bukatzeko, eta nik bitarte horta, improvisatzen nik jo. Hau da, ostiralean eta larun batean, bi kontzertu izan zian. Biak hartu ezkero, biak hartu izan zian. Eta hain lotuta eta neurtuta zegoen ikuskizun batean. Zati hori ez. Tarte batik, ireki xamarra. Iraupena zegoen lotuta, hau da, nik banekin dantzariek ezagize pauso ito zutenean, bukatzera zijoazten orduan horrekin ja doinua itxi inbar, no? Baina bitartean orduan horrek ematen dio baita... Eta orain Garbo, mitoarotik inauterietara bueltatuta, esplika iezu denei mesez, zein den inauterietako nere momentu favoritoa. Alboradan goizeko, asteartitako goizeko 6etan azten dan alboradako, esan dezu eklipse bat egoten da. Eklipse hori da, alboradako... Julenen buruak eragiten duz partean eklipsea. Baina, kontatu zaten alborada? Alboradako irudamatxo momentua da nire ustez Julenen. Hori ja, Julen... Estazia. Eta beste demostrazio bat ingo zu albokakin mesedez? Txistuarekin, edo zer gauza. Musika nahi deu. Alborada zer dan ez, Julenek esaten zu. Bueno, alborada da, astearte goizeko 6etan egiten dan txisturari bandan emanaldi bat, 2 ordukoa. Udaletxe barkupetan. Los muy cafetero. Aguantea behar da, Cafetero eta anisero, baita, Aitzeko baizik. Ez baina Tolosako udalak zentzu hortan laguntzen du, ze arkupean bertan banatzen da. Anixa eta Maria galletak banatzen dira. Zuk hau pasa egin da jongi, goizeko 7etan zer nahi duzu. Anixa, onena. Eta anixa txistularik emali badaia. Hombre, rabe bat. Juleni ezan behar nion eklipse hori, lehen aipatu dugun eklipse hori, orain arte ilargi bezala bizitu duela. Este año te toca sol, igual. Ez, ja badara mazu. Ez palma gogo pasa egingo, oean geratzen, ez? Osa, ez dut bizitzen alborada. Bai. Horregatik Garbo eske dena pentsauta daukat. Esan nuen, goazen alborada zati bat ostegun gizen erakartzera. Ina idek aste arten, ez jeki behar izateko. Hori. Gaur etorri, eta baina ostoratik etxeko horrekin da, ez? Begira, bi eskuak horrela juntauta Garbo mesez eta mesez ezpetuko dizut. Joseko pixka bat, 3 damatxo variazioarekin. Pixka mese. 3 damatxo anixarekin. Variazioa, para que no somos niña de música. Berriz, jongi, gu jokoz kapos. Donostiako 3 damatxoa bestia ezautzen duzu. Donostiako 3 damatxo. Hori, variazio hori gabe litzateke hori. Ta gero, txistua alako batean aztena mobidak egiten. Tati, bara. Vale, con tropiez. Hori. Bara. Variazioen definizioa Julenekin den mobidak. Ze gauza, movida. Bai, rekastaino belea. Oraintxe zuzenean 11:54. 6 minutu txupinazorako. Ari da Garbo bere danbolina estutzen. Pensatzen, ajustatzen. Hartuko du danbolinaren makila. Vale, danbolina okei, badabil? Malan kableak eta... A ver, kable hori. Txistu ere hartuko du beste eskuarekin. Hau ez da mitoaroa, nabari da. Claro, hori da. Hangen alotuta zegoen, baina... Eska prekario. Backline. Bueno. A ver, txistu ere. Teknikariak oso ondo, Beste bersio batzuk zuntzuen egizu aztertekoa, ez? Ni nahi dut betikoa. Benetakoa, ez? Nik, Garbo, kolaboratu izan duzuekin kontzertu hortan. Bai, egia. Azterteako gonbida auta zaude, Egia, eskerrik asko. Baimena bokezu etxen, edo umezai? Peleatuko dugu, lasa. Animo. Peleatu, nik itzengo dira. Hau da normala, hori da. Tropiezari gabe. Vale, eta ahora viene el tropiezo. Rechirulada.
zaio. Hor. Gero beste bat dator. Rekete txirulada. Beste bat. Ja dira bederatzi da macho edo. Ultra maila. Euskate Euskadi irratia, Ultra txirulada. Eta orain ja estasia. Gero? Bueno, Iron Maiden. Ze ikuskizuna. Vaya manejo la mano. Impresionantea dena, segulakoa. Ez sexualizatu dena, Jongi. Azkeneko ensaioa falta zaigu hemendik aste. Ez, baina normala da, hau aste artean ondo aterako da, gaur da, oraindik ostegun izena, tranqui, hasten ari da. Edo aste artean daudenak ez dira konturatuko. Txupinazora bidean goaz, txupinazoa, right now, Jon Garmendia Garbo jauna eskerik asko, tio. Jarriko dugu txupinazoaren Tolosako udaletxeko balkoiaren seinalea zuzenean daia, zentzuten dugun, Hasiera eman behar die, oso ondo. eta jaso ditzagun txalo zaparrada batekin. Txalo bero bat. Aurtengo kabiala ikutxunak. Txalo bero. Las chicas del archivo. Hau zer dira las zarambolas Gu artxibo parean gaude, ba? Movida da Jongi, Sanferminetan ere nola txupinazoa botako duena urtero aukeratzen den. Ba urten aukeratu dituzte horiek, begira, gu artxibo parean gaude. Baina uterietan urtetan artxibo parean hemen gu gauden lekuan jarri izan hoi diren emakume batzuk artxiboko neskak bezala deitutakoak dira urten txupinazoa oraintxe botako dutenak. Bertako farolini, bai, hori zarambolas eta hori guztia, bai. Haintze zen. Baita. Gora dena, oso ondo. Eba, ahi ba, Atera dute txiskeroa, ahi ba, metxeroa, Eba, metxeroa. Ai, ama, jode este nervioso nago. Benetan? Dale, mertxe, Ema jozu, ya está. Hartu du. Ahi ba, ahi ba. Asira ya! Hemen egiten da, Iruñean jartzen da, eskutik zapia Sanferminetan. Hemen ez dago zapirik. Una nariz de payaso, Nahi bauzu, edo bi. Así de la inautería, ya está listo. Kao, ze pasatzen da, justu oraintxe gu dauden tokian dagoela jende gutxi xamar bezala, ze orain dena daude Tolosako plaza zaharrean. Hasi da inauteria justu hemen ez. Justu hemen. Bueno, guk ere hemendik hasi dugu, Jon. Guk Agur inauteria orain urtero hemen Julen, hasten agur dugu. Antxon, aste bete barru ikusiko gea. Azte zerdi eman. Ordu bete. Aguanta ordu bete, Andrea. Oraintxe, puntuan eguardioko amabiak eta hasi dira Tolosako eta beraz mundu guztiko inauteria. Eskuekin horrela, Jongi, eskuekin horrela. Hori, alde batera eta ez. 5 lobitos. Hori, Guazen, dara honekin lleva! Ze momentua, Ostegun izenak ere kapritxo horixe dauka urtean behin eta behin bakarrik agertzen da. Eta agertu da, azaldu da, gaur osteguna bakarrik ez. Ostegun potolo, ostegun izena. Txistorraz blaiturik datorren osteguna. Eta urten ere, txek beste urte bat gehiagoz. Hementxe, Tolosako erdigunean hasi dugu inauteria. Sakrifizioa egin. Eta didan, merezi du. Eta ona etorri lanera, Zigute asko eskertuko baina. Bueno, ostegun gizena eta gero Jongi beti da ostiralme, bihar gukingo deu saio. Bai. Claro, bai. Egingo duzu, Egingo di, baterak. Ostiral, ne. Bueno, más ensayado. Ama, eman ditugu honekin ja! Txarangaren lehendabiziko saltoak, txarangaren erritmoan aurreneko jauziak! Alright! Ostegun izena, otxailako 27 gaur! Zeun polita, ostegun izena tokatzeko! Eta esan dako, oraindik ere tranki, ze honek despeidia itxura hartu du momentu batean, biharrezak zer, gaurkoak oraindik ere. Eguardiko ordu bat bitarte, dira berezia Tolosako ostegun izenetan. Begira, gaurkoa izango da guretzako, sobremesan egingo dugun lehendabiziko munduko arrazoi txapelketa. Egia. Eguerdiko munduko arrazoi txapelketa. Munduko arrazoi txapelketa.
Baina ja eguardian, joes, azte kolpea, Jongi. Mailua ondo, A ver, badabil? Badabil. Lehen desfase txiki bat zeukan, orain perfectamente, bai. Nork esan du, Jongi, nork esan du inauteria bai edo ez arrazoi txapelketa hontan, epaiketa hontan zu izango zaren ikuez. Hori da. Hombre, zuek hartzen mazate... Orain esango dugu, orain esango dugu. Esan arte. Atzoko realeko partidoko epaia bezala biliko zate alde batean. Bai, ez da. Madrilera begira. Bueno, total, zutonik, venga. Ez, bueno, Jongi ez, Andrea. Gaur, epaiketa buruden epaile ohoragarria da, Jongi. Bueno, orain arte agertu direnak, txikiak ez direla mozortu behar porque denak berdin eta hori dena, pues lo que haya por casa, baita ere pasioarekin, baita ere, bueno, nola ez. Eseri. Errik asko da barena. Eseri gara. Horixe da gaur, bueltak gehiegi eman gabe, gure partetik. Oso barrena dut gau da oso normala da. Paretik pasatzen ari den jende askorentzat egite dute, hiruk zutik. Señora hori eserita mailo batekin. Zelofanakin, bueno. Baize, orain engantzatu zareten hori, esango dizuegu, Jongi datorrela mozorrotuta, amaz. Gure amaz, denon amaz, Euskal Herriko amaz. This is the fire. Bagoaz, Batxapea. Inauteriak bai ez. Pizka bat estilo hortan ez bak. Kaixo, egunon laukote, ez esango izan nik Tolosarra izan da, inauteriak noski baiet. Egun kaotiko, baino aldi beren oso ondo antolatutako dia, zeinetan, aur gazte, heldu, eta zaharrak bere espazioa daukaten pixka bat egunerokotasunaz ahazteko, eta nola ez, ezin hobeki pasatzeko. Hoixe ondo izan, eta disfrutatu inauteri. Ondo. Zer gauza polita baina, tio, oso ondo. Aur gazte eta heldu esan da nahiko azte, baina aur gazte heldu eta zaharrak. Argi gara baina. Itzar dozen oiek ere. Zaharrak, bai. Venga, besta. Egunon, daupa Tolosako inauteriak. Aupa. A ver, inauteriak ez neguan baldin badira. Adios. Zeratik, nik Adan da Ebako Adanez jantzin nahiko nuke, osto txiki bat bakarrik jarreta. Adan. Eta neguan ezin da. Bueno, motel. Leopardo batzuk, herrian edo udaran izango balira inauteriak, bai, baina neguan ez. Begira, gauza bat esango dizut gainera, kristautasunak ditu oso santo normatiboak. Todas están buenísimas, con un tipazo tremendo. Adán zergatikan ezin daiteke izan con un traje de sumo de esto. Begira, adibidez. Zagarra janda ez dakit, Jongi, ez daukarrazoi. Badago Tolosan kuadrilla bat, duela urte batzuk mozorrotu ziren igerik eta sinkronizatuz. Bai. Kamioi baten gainean jarri zuten piztina bat, eta beraiek bainu jantzitan piztinan. Eta zemat ingresatu gero neumoniarekin benetan. Gaixotu egin ziren. Ez que no. Egunon, inauteriak noski baietz. Ondo. Mozorrotzea gustatzen zaigun noi, zimesteko egunak dira hauek. Eta gusto ez duten berriz, erreza dute ez mozorrotu edo beste herriren batera joan, espatzen ez diren tokira. Oso zalea orduan, mozorro zalea. Antxon, igual eskuko mikroa. Me falta pizka bat umel. Bueno, lasai. Ondo nago, Ez, pizka bat arrazoi umela. Venga, beste baten bila. Umelun arrazun. Umelun, Inauteria bai, gehien bat umeengatik, nire motzen ostasuna ikustia mozorroten azten dizenean urduritasun puntu horiek ez da. Umeak o la madre o el padre? Bueno, berak behin ikasteko ez da. Zer den? Ondo. Azkera hortatik noizein ben aldatu garela, guitua garela eta Txeko txikiak Jongi. Hau bai ala ez. Espera un poco, Andrea, no tengas pizza, bebe. Julen, aurrak estaz? Urduritzen? Zurekin hago, Jongi. Bai. Urduri Urduritzen dira aurrak? Mozorrekin? Bai. Estimulo asko. Demora gutxian estimulo asko dozkatu. Bueno. Osa, pixkan estresatzen da, umea estresatzen da. Gero alere, mozorrena barkatu, umen kasuan eta izaten da baita ere. Gaur larun batata, nahi dute Spiderman. Atera zeira batzuk kalera mozorro duta, ez da? Hori polita da? Hori uste Tolosan pasatzen dela, Jan. Bai? Beasainen ere bai, Andrea. Venga, beste bai. Futbolariz. Inauteriak bai, ze kriston xarma daka, en plan, zuzu eskalerik antezatezu. Ostia, hoi, mozorrotu dihua o... Horrela, Xarma horregatik inauteriak bai. Edo beti horrela, zure kasua, Jongi, da? Bai, kuriosoa da, ez dizuet esan, baina horra jaikitzen naizenean, badakizue gazteak begiratzen dituzte. Niri me miran hoy las viejas.
Claro, aiatariko bat gehiago zarelako, Baina fijatzen dira en el calzado, ¿cómo voy? Bai. Borrotxa hori. Es curioso. Bai, barrura. Bai. Inauteria, bai, mozorrotzere, bai, ume, pospozik, eta guraso, ¿Te han comido algo? hosten ikasten. Hosten. Hoskintza. Bueno, bai, eskulana. Materiala, Osaterako. kartoiak, eta hoxe, bueno, eskulan ikasteko. Ze pedagogikoak diren inauteria. Nor da oso zalea, bakizu? Handcraftearena? Hoskintzarena, bereziki. Joskin, zein? Joskin, eneko goia. Eneko goia Donostiako alkatea. Ostras, bai. Tolosara etortzeko gainera, mozorroa josi eta josi aritzen Unas josiz berak egiten du, Joskin. Aian, Ea Josi. Ea Josi. Venga, barrura. Eatik, Maiorga. Maiorga. Pero... Horretu gabe, txarangen musika alai hori gabe, eta batez ere bizitza realeko gauza txarrei egiten diegun parodia hauei, gabe? Bai, bizitza bai, noski. Oso da Maiorga. Ulertu dugu mezua, Unkituta. Bizitza realak dituen gaitzik txarrena parodiatxea salir de Trump, por ejemplo, bai. Barrura. Igual eskuko mikroa, Antxon, ez duzu nahi, baino. Non dago? Venga, non daukazu mikrofono. Ja, zakit. A ver, ya está, John, torri mikrofonoa. A ver, jendean. A ver, zein harrapatzen zu. Izena eta galdetu ez, zozketan sartzeko. Zuzuk egin bestela, Ez, baino gaurko dugu, Ibesteko gogoa daukazuta erreportari lanak. No diskuta. Zuzenean kalean gaude. Baina aterako ta. Zehazkian, John, gure mobil jo montatik eta, a ver, harrapatuko do, Tolosar Pagona. Pizten ari garazun egin mikrofonoan, John. Bai. Nabarmen, argi. Bueno, galdera, gazte jendeari, eskerrik asko Andrea, gonbidapena egiteatik, ari nahi gozatzen, pila bat. Kaixo, bikote, haupa, barkatu, bikote zarete, komiko naiz, bikote zarete, gaur gauean, izena mesedez? Julen. Opa, Julen, begira dago beste bat. Non darra Julen? Julen jarri dago horri. Ari gara, bidaia zoragarri bat zozketatzen, benetan. Orain benetan, bikote zarete? Bikotean aukera daukazue bidaia egiteko. Erantzun berra daukazu, arrazoituta beti ere. Bueno, gero Julen joan daiteke nahi duenarekin bidaia. Osea, ez aukera. Ondo ari da, tío. Hor niena sartuko, ja. Inauteriak, bai, edo ez, eta zergatik. Pentsatu pixka bat, Pentsatu. Ari da pentsatzen, bai. Dios. Ni bai etu zango nuke. Bai, zergatik. Bueno, edade guztitan disfrutatzea dago. Hori pixka bat esan digute hori, ja. Hori hartuta dago. Ez du entzun aurreko ez. Beste bideo batetik, bea. Beste bideo batetik. Ideia irabazi nahi baguztu diot. Zuri zer gustatzen zaizu gehien, inauterietan? Nahi ostegun gitena. Vale, ados. Eta inauterietan oroar zer da gehien gustatzen zaizu nahi. Inauteria bai zergatik, esan. Parranda latza hotelako, herrietako festatako parrandare bai. Arrazoi oso basikoa. Hori berria da, Hori berria da. Parranda inork ez du aipatu? Ez du aipatu. Julen zozketan dago? Denak zuriken. Hori gana, Julen? Bai. Venga, barrura, Julen. Zuri, Julen. Duena da konexioa lankideo. Azkena. Kaixo. Izenak, horrela, errenkadan jarri, izenak. Enara. Unak ematen du Euskal Irratia bizkat. Inauteria, ez nahi duzu eba. Ze hasi nahi drogei buruz ite egiten orain edo? Ondo. Inauteriak bai edo ez? Bai. Zergatik? Ze ondo pasatzeko da. Bale, beste arrazoi bat, zure ustez zergatik? Porque ambiente asko dago eta, no sé, goia da. Goia da, beste arrazoi bat. Lagunekin denbora pasatzen zu. Oze ondo eta? Barrakak, txupinazoa eta ondo pasatzea da. Hau ez bada kazetaritza egitea, ez dakit ba, eskerrik asko, La Ochoa dago. Pásame el calimocho. Baina benetakoa? Hombre, que es La Ochoa. Ez duelako torri nahi, oso doan Jon eskerrik asko, tio. Beste batzuei gutxiago batik ondaz bat ere eman diete. Perfecto. Guri mikroondas. 12:07, gaur ostegun izena da. Gaur munduko arrazoi txapelketa peina bukatu da gero, zeia honekin ja oraingoz bukatu dugu. Por la mañana café eta gero orrongo. Ostegun izena da gaur. Zer du da? Eguerdiko 12 eta oraintxe 22 minutu. 27 otxaila. La tontería ya daukagu. Ari da, Daukagu una tontería, la tenemos un golpe. Ari da, Egia da, Tolosatik Esteban. Aupa gorka. Tolosatik egiten dugun dida berezia, 10etan hasi eta ordu bat bitarte da dida bat. Baina dida honen barruan badaude bi dida. Txupinazo horrekoa eta post-txupinazoa, ez? Eta txupinazoa entzuna gero egia da gure pixka jostariago, lasaiago, relajatuago.
Lehenko abestiaren puntuan, por la mañana café... Pola talde. Ja, pola talde. Bueno. Euskal gerturatzen ja. Orain, litekena da zekao. Lasai, gaur da ostegun izena, bihar ostiralme, gero larun matita, ez taldunita bezpera. Mozorrotu ja, igandea mozorrotuko gara gu behintzat, hemen. Igandetik aurrera. Igande, astelen eta aste arte. Litekena da, posible da, zuk oraindik zure mozorroa prestatu eta inkluso pentsatu gabe izatea. Lasai, ez da ezer pasatzen. Ez zara Tolosakoa, baina, no importa. Ze idea izan dezakezu buruan, edo ze idea plantea dezakegu guk zure alde? Ba, Andreak pilatuko 10 guztira, bai? 10. Piskat Euskal Herrian, eta azken bola hontan, gaurkotasunari apur bat lotuta, aktualitateari ere keinu eginez, eskura izan ditzakezu mozorro proposamen batzuk. Eroski? Lehendabizi bera. Ez, erosten dio gala, eroski. Eroski, bale, jode. Joan zaitezke musikariz. Izan Mito Aroa, Neomak, Merina Gris, Benito Lertxundi... Tendría que ser musikari, baina ez duena como un poco tapada o así, o sea, porque ez du nahi fama, ¿eh? Bai, nahi du baina tamañan. Tamaña, o sea, con un Bekainek tintauta. Erramun baitare izan zaitezke, bueno, edozen musikari. Erramun ezaterata lasai. Behazu bezala, txapela batekin. Jei mugitu bere, eta ardin batekin. Ni aterako naiz Erramunez, astelenean, bai. Eta horrek guai legoke Antxon todo vestido de blanco zuri besotik helduta. Ez, aize bolada bat. Ez, ni izango naiz Erramun eta itzea izango da Maxux. Bai? Anda! Haze gaua gero, Ibun? Ta lehengoan iritsi zait Erramunen mozorroa. Bai? Jantzei nuen, probatu nuen. Ta probatu nuen ez bakarri mozorroa. Hasi nintzen. Ta sentitu nuen, buah, ze txapa eman behar duan astelenean. Uste bezala, hortaz joan modan bakarra izango. Joan zaitezke Oskar Terol eta txirigota bat abesten, bata zuri jantzita eta tximadun peluka batekin. Hau era aipatu dugu baino. Lehen urtean erabili nuena para Monsieur Le Crepe, que se llama Baliokidea da. Lleva así como un desaliñado blanco. Txerto bat o xiringa bat, atera baita. Depende, si no gomito aurraz, Lukas ez mozorrotuz. Zerra, ondo. Sanferminetako jantzi zurigorriakin eta Joselu Aneiaren Marina ikatzen. Gaur maitate zaitun. Marina. Nola dio? Bihotzez maite zaitu. Hori dio berez abestiak. Irri farre ere horrekin ondo hasten da. Zoratzen hau mauzuzuk. Nik maite zintu da, gaur maitatzen zaitxu, aixiguen Maria. Iotzeko zatu. Hori kantatu demora guztien eta ez da. Zeu pixkat okerrago ere egiten duela, berak, Bueno, ez da rosa erresa transkribitza. Berdelis, nola ez? Eta zortzi ume. Beharko zuki, nola itxoko arropa makillatu eta umeak baditxuzu hobe. Rosarioa, Biblia, goizanak berrera bili. De Lopus. Baina azkenean bai. Meukitzako. Diote ez etxe. Bueno, igual ez. Ibai Llanos, haure guain kirolario. Aldaketa fizikoaz. Santiago bidea inzon, pasadan urten. Done jakue. Oida, done jakue bidea. Eta mozorretu zaitezke, bai, Ibai Llanos edo bestela txokas, bueno. Balma zaude... Bai, elkarrekin joan ziren. Erdi buru soil. Jongik ez dakita. Nola. Txokas, la Berdeli... la Berdeli ez baratu hilaria, joder. Ez que Berdeli ez zaiti jama. Duela gutxi, eta Ibarrak ustetek ekarri zigula, edo nork izan da protagonista edo viralizatu da Marina. Marina da ze bata gainditzu duen Sevillarra. Bai, eta... Hau Carmene kontatu zigun. Eta notizietan, hola Carmen. Sí, bai. Sevillanaz zinen jakinen pixka batekin, bikoteki daute Sevillanaz jantzita euskaltegiko tote bagakin edo abeko karpetakin. Eta Marina, bai. Beste gauzat esango izuet. Kosta zaie, tardatu dute, baina deitu diete ja Euskadi Irratikoek ere Mariari. Eta egin diete reportajea Kadizen bizida eta beste. Horrekin lotuta, joan zaitezke faktoriako lankidez elegante smokinakin, alkatxofa bat hartuta eta onda sari bat. Eni segurola zurrota etxe, ez horrela. Eta zer diozue urrengo mozorrontaz? Alex Sarduiz. Alkandora jamaikar batekin eta esaten, barkatu, arrazoi edeko zue, bale? Venga, barka seguro. Vale. Aner Ruskitzez, Gipuzkoako bertso txapelketan metxe arroxarekin. Eta zarautzen, bota zuen bertso hura memorizatzen almazen. Egun osoa bertso berarekin, Bueno, beste batzuk ale biltzeien. Memoriza itzakezu Anerrek egun hartan bota zituen bertso guztia. Fíjate tu hermano la que va a cantar.
Eta amaitzeko, beste proposamena da Patxi Alonsoz jutea. Dozein marka handiola, handi imprimatuta. Hortzak zuri. Izan Gucci, izan berdin dio zer. Valenciaga edo, bai. Ila zuriz margotu eta esan, bienvenido al Conquist. Danen erantzuna da, bienvenido al Conquist. ETB2. Eta beste bat, jantzi bizikletako mailota. Eta, oinez ibiltzeko zapatilak, kako, betaurreko ilunak eta Julian Jantzi kako egiten, caminar correr berak egiten duena. Zapasa corrella? Hori esan nahi promozia? Aquí quemando zapatilla berak dio bezala. Eta kako zergatik. Caminar correr. Egiten du horren pixkat oinez, horrein jazen da correr caminar, Kako, caminar correr orden horretan, beti ere. Caminar correr. Correr caminar da beste goz. Kako. Izan ere, Andrea, zer da bizitza ez bada? Karnala. Inauteria ez da. Ze proposamen emankorrak, Andrea, aramuru eskerik asko, tío. Bueno, ondo, ez da. Dinamiko. Falta izan da mi luze pixka bat, Patxi Alonso da, Terol da. Sí, bai. Aurrera guaz, ostegun izeneko saio bereziarekin dida marretan hasi, eta dida eguerdiko ordu bat abitarte. Zema demora besti hau jarri gabe. Aztea besti honekin akordatuko zarete, begira, entzun. Asko maite izan dugun persona batek kantautako abestia, gainera. Pilotari, soinekoan xuri. Hombre, claro. Gerriko urdin da gorri euskaldun. Hori guztia. Pelotari bat eseri delako oraintxe gurekin. Martxel iztueta egunon. Kaixo, bueno, egunon, eguardion ja, arrazoi guztia daukazu, eguardion. Izan zara txupinazoan edo, Martxel? Ez, enaiz oso zalea eta ez, etxetik etorri naiz. Bai. Baina txupinazo zale edo inauteri zalea ez zara? Inauteri zalea, bai, baina txupinazoa, bueno, un izan geha, baina ez da nire momentu kutxuna. Jende askota, ez? Jende gehiagi, bai. Eta zure momentu kutxuna inauteritan zina, Martxel? Bueno, bat esateko igual iganden, karroza eta hola ateatze dut eta guztu egitzea. Batez larumaten partida izan da, gero, aurtengo iganda disfrutatuko ez du. Bai, ala izango, azkeneko 2 urteetan ezin izan duetate iganden, hoi partidungatik, eta aurten aprobetxatuko ondo. Hala ere horrelako eventoak direnean, jende pilaketak, nabaritzen da zu atxelaria zarela, zu atxerago jartzen zara, edo horrez da notatzen ezer. Ez, jartze geha aldan toki. Ez da pasu tendentzia bat horrela gauzak atxetik. Eta mozorra aukera zerakoan, eskuen zaintzata kontuan hartze duzu? Eskuen zaintza, no. Hau da, igual mozorro batek pixkat arriskuan jarri baditzake eskuak, edo aterako nahiz badez eskularru batzuekin, edo... Keba, ez. Bueno, izotza jartze dugu. Hori esan behar da, basoan da, izotz pixka jartze dugu. Basoan. Horrekin zaitze dugu. Inauteri batzuetan, Martxel, inauteri batzuetan behin etzen nuen behatza puskatu edo. Bai, bueno, ez da gitu hemen esatea... Ez. Bai, bueno, karrozan hor... oso ondo montatuta etxe onda, akzidente txiki bat da... Etzen zure kulpa. Ez, baina, bueno, goiti beraren izan da... Aurtengoa ondo montatuta dago. Aurtengoa ustez, bai. Ikusiko dugu, igandean. Ez oso gora igoa ez da. Bueno, oraindik ez dizugu esan, Martxel, zorionak, tio. Eskerrik asko. Noiz egin zenuen debuta? Debuta... 2022ko azaro namaikan. Begira, gogoratzen naiz debuta egin baino lehen, debutatuko zenuela eta jakin genuenean, bideo batean hola esan zuen, Aimar Olaizolak, ojo Martxelekin, oso ona bi eskuekin, ezker bezala eskubi. Bai, ala esantzun behar. Olaizolak, ez da edon hor, Aimarreren aikona, Bueno, ala esan. Izan da. Eta larumatontan, Unai Lasokin batea, Artola eta Maria Ezkurraren aurka? Bai, ala dakau, partidu oso zaila, azkenen bikote handi bat, eta kontraiteako da irabazeo, hobeto. Urduri. Hau da, jokatzen ari zaren zure lehendabiziko pinakako lehenengo mailako txabelketa? Bai, ala, jokatu ditut bi, baina bigarren mailako, eta hau beste maila baten, da, oaingoz guztua, bai. Urduritasunak eta? Bueno, oaingoz nahiko ondo, hemen igual izketan urdurigo. Bai, hombre, gu izarra hundia gara. Hori ere gara. Gaztea zea, besteke oso veteranok, eukiezu noizbait, gutxiago sentitze horren sensazioa, zure burue gutxi estearena edo... Gutxietxi, bueno, hasieran igual bai ikusten nintzen, hasi berritan 18 urtekin hasi nintzen, da pixkat umegoa bezala. Da orduan bai hasieran, bueno... Gaizkarragoa ikusten nintzen hola, baina zoan ja, pareta hau. Ez mutilalea dagoen. Ez, hori da bestea. 18 urterekin umeagoa zinen, iarragoa ere bai. Bai, askoz. Bitxo galantagin azaldu, Martxel? Bai, bueno, bitxoa ez, bain diken handigo badu, askoz, baina... Eta gai atera duzunez, eskatuko dut aitortza eta erreparazioa,
Torritza mehin Martxel kontu eske, Antxon, zuk esan duzu irratian nik pila bat jaten dudala da. Nik. Nik nola esango du horita? Antxon, zuk esan duzu, ze pasaiate audio bat da. Nik. Anaia izan zen. Martxel nik esan du. Bai. Kontua gorri. Behin, Jose Maria Paolazak azpimarratu zuelako Martxel Izuetaren fisikoaren bilakaera. Ze mutila jarri den eta nik esan nion. Apao, elkarte bereko bazkidea gara, nik ikusten dut Martxel jaten du gudari batek bezala. Besteak beste Martxel da esan egingo dut. Lehengo larun batean, kaldereroetan, Martxelek zezu kaldean bera aritzen da. Bai, hombre. Martxelek prejitu zuen txistorra soka eta guzti. Baita jane ere, Jane, bai. Jarri ezkero, Jarrizko den aurrea, bai. Martxel, pizka profesionalki bueltatu eta Aimarrola Izolak... Igual desbideratu gara pizka pelotatik barkatu, bai. Ez Aimarrola Izola komentaturikoa, bi eskuekin... Ea honek ez esku ditune. Bai, leante, bai. Buenas manos. Pizka bat esan duzu, Aimarrek esaten zuen bi eskuekin ona zarela, tanto pagarre que pasó. Hori nabaritu duzu zure bizitzako beste atal batxotan, imaginatu. Etzen nuen pilotara bueltatu behar, galdetu jozu, atzelaria den. Eman dezagun, festetan zaude, daukazu todo el tragazo esku batean, eta bestea, zu, imaginatu, joaten zara al urinario, berdin dizu pelotazo esku batean que bestean, aquello te arreglas bien para agarrar? Berdin. Deneako berdin. Profesionala. Igual, ordu edatik aurrera eskuri behar gabe. Ba, igual. Telebistan ikusten dugu giro polita, aldageletan giro ona egoten da, zan nahi dute moskeo gonda... Elkarrekin dutxatzen zeate, ez? Denak elkarrekin. Hoi jakin nahi doi jongi, bueno, baita nik. Denak elkarrekin da... Eta bizkartxoko, adibidez, no llegas, eskatzen duzue laguntza, frotame... Frotako ja, enbeste konfiantza ez da. Fizikoa ona hau bat eta iristen dira. Martxel, zer moduz lasorekin? Lasokin, elegante. Oso elegante. Oso tipo elegantea eta jatorra eta pelotari denak, iuze pelotaria. Asko hitz egiten duzu WhatsApp ez berarekin? Bueno, asko bai, hitz egite du, bai. Gaur adibidez esan dizu, Martxel, suabe, Martxel, esan dizu, ez? Beak ateatzeko, esateit, kontrakoa, beak ateatzeko. Nik behin esan nion, bidan elkarrizketatzeko eta esan ziten, finala dauket, imaginatu, larun baten. Ez, bai hori, ez, igandean, bai. Astelenen ordu baitan egongo naiz, edo mozkor, edo lo. Bai, zelasok ere gauzak ospatu behar direnean ospatu egiten ditu, badaki ospatzen. Bai, gero zaindu behar danene, zaintzera, eta gaur adibidez lamaten partiokita etxea. Bai, gaur bazkaltzera zoaz. Bazkaldu baina gero soitu. Gero erretira, bi arratxeen hartuko duzu. Lamaten... Edo pelotazo batzuk bihar? Pixka bai, aktibazio pixkati. Bai, aktibazio pixkati. Pelotarekin edo? Bai, gero konokin daula zirkuitu. Bai, sondo. Zuek etxean ere badaukazuen nahiko inauteri, zema zarete zuek etxean? 7, 5 anaiarre bat eta guraso. Ze? Gehiegi. Bai, asko, Lehengoan esan zidean, Julen, 5 gehiegi. Eta esan nion, ze, baina zuek serien artean gaizki moldatzen zare, ez, gu oso ondo. Gurasoentzako lan gehiegi. Gurasoentzako gehiegi. Mira, eta hietako bat hortxe publikoan. Aritz, zu handitan ze izango zara, pelotaria edo beste gauza bat? Ikusiko dugu, beste gauza bat. Eta etxean inauterizta lehena zein da, Martxel? Ba, dena, baina, bueno, igual aita, bai. Ojo, aita. Praktikantea da, aita, Praktikantea, bai. Hortik ikasiko zenuen zuen. Hortik, guain dikene bea gu baino behan du gaiatzen. Bai, ez, azoia, jode. Ari txikiak ere barre egiten du. Larumatean zein duzu, Martxel, badakigu, irabazi galdu Artola eta Mariezkuren kontra, ojo. Zaila, baina, nahi irabazi, baina. Aukera dutare igual. Ateako, bera, igandean. Karroza igual. Hombre, noski, ba. Horrek ez du baldintzatuko ez, ba, igual igandean ez. Buelta erraz ematen diozu, horrela galduzkero? Bai, leheno, bai... Gehiago trabatzen ziren. Bai, trabatzen nintzen daula, baina bain ikastea den bakin, ez dula zertako balio. Erlatibizatu, eta aurrera, eta zaundea. Bueno, ba, gozatu suerte larumatean. Atope gaude zurekin, eta finalera iritsiko bazina ospatuko genuke. Eta, jode, txapeldun suertatuko bazina, ojo, Artu telefonoa, Txo, ez. Elkartean bazkari egingo du. Vale, venga. Txapelarekin, Eta elkarrizketa irrateako ere bai, Baita ere, baina aste arte nola. Aste arte jazta notizia. Eta sarrera batzuk edo nahi baduzu. Suerte binakako txapelketan, Martxel, eta ondo pasain auterietan, Vale, ai, ama. Zein da kontua, zein da movida. Lehen ere esplikatu dugu. Bada ez bada berriz esango dugu, gaurko tira berezi honen azken txampaina, 12:45. Bai, egia. Egin genuen bilera bat oso importantea, Antxonek, Andreak, Jongik eta Lauok gaurko saio hau, ostegun izeneko tira berezi hau prestatzen hasteko, eta esan genuen. Bale, ze pasada Tolosa, batez ere, oroar urte osoan zehar importantea, garrantzitsua, aipatzeko modukoa.
Eta beste gauza askoren artean, otu zitzaigun nola ama jatetxeari, Tolosako ama jatetxeari, oraintxe eman dioten lehendabiziko Michelin izarra. Opa, ama, zorionak! Zorionak. Ama jatetxeko txerifetako bat da Javi Rivero, eta Javiri esan genion, Javi etorriko zara, eta esan zigun, hombre, joango enaiz. Eta atzo iluntzeko 8:00, deitu zian esanaz, gainera tamalez, taldeko batek, haien lantaldeko batek istripu txiki bat izan duela, sukaldean, eta berak sukaldean sartu behar izan zuela ia atzo, eta gaur arratsaldera arte ez dela aterako sukaldetik. Eta esan zian, Julen ezingo dut joan. Eta zen, lasai Javi ez ezer pasaten aurrera tio, zuek atera ama aurrera. Ordurako Jongia. Hola. Amaz mozorrotuta, Jongi. Claro, bai. Javi Riveroren eta Gorkaren ama jatetxari keinu bat eginda, gaur Jongi mozorrotu da, amaz. Bai, hori da, de Mr. Denon Fire, amaz. bai, denon amaz, pizka batzuek guztion ama izan nahi Exactamente, Tolosaren ama izan nahi. Oso ondo, Jongi, oso ondo. Baina Jongiren mozorroak justifikazio bat izan zezan eta Javi Rivero ama jatetxetik ez zitorren ez esan genuen. Hostia, eske behar dugu ama bat, falta zaigu ama bat. Hori da. Eta zein dugu, ekarri dugu gure ama asun lopetegi eguno. Eguerdio. Guazen bajada ama. Beteria tarren ama. Zulo eta patzailea. Egia da. Egia aurretik esan dizu ama Javi ez dator etorriko zara zu eta eskerrak etorri zara, macho. Atalian, Sevilla bitartean jendeak esan dizion, kao, semeak ikustera eta. Ikustera? Egitera. Kao, ama, kontua da, zu orain txatera zara lanetik ama? Bai, ontsa. Orain aste bete Javi? Bai. Hola, ze ongi. Oso moa, merezita gainera, Euskaltegian, bai. Txon, aterako dugu hori ere, baina berez ama, berez, geneukan ja elkarrizketa bat prestatuta galdera geneuzkan eginda Javirentzat. Saiatuko gara, ea galderaok zure kasuan enkajatzen dute, ez dakit, baina Michelin izarra nola jaso duzu? Ez, horrek, galdera horrek ja... Bueno, oso sukaldari hona da, Oso ona? Oso sukaldari hona zara. Egunerokoan. Baina ez... Bai, oso nazea. Banketeak egiteko. Ama, ez bakarrik sukaldean. Zure bizitzako Michelin izarra edo izarrak zein izan dira? Zein nahi duzu, zure izena Jakinek nahi dut. Oso errexa jarri jarzu, Julen. Errexegi jarri jarzu. Esan biloak. Biloak gu, ez? Biloak dira. Saltatu dela una bat. Adibidez, zu euskaltegiko irakasea zara. Ez daukaz horrela gogoan betirako izango duzun ikasle bat, ostra, honek nola ikasi zuen edo nola erakutsi nion edo. Zure izarra, Asko dauzkak. Bai. Idatzi digu entzule batek, Maiorgak, eskuminak amai nire partez. Aiba, Maiorgak, batzen nahi. Ez da Ramírez. Ez da Eakoa. El de la Ana Blanco y ese. Maiorgak, Ibarrakoa, hori da. Vale. Ikasle izan zela. Es que la conocida. Ikasle asko ditut gogon, Bai. Akordatzen zara ikasleekin? Honekin bezala txarrekin ere bai ama? Baita, baina nik uste dut onak uzten dutela horre. Zer da ikasle txar bat euskaltegi batean. Egiten zaigu arraroa asun, isa esan. Atxun, vale. Atxun, asun. Atxun. Hija, me llevas pa un lado, gero bestera. Atxun, zer da... Asuncionekin asmatuko zu. Jazta. Zer da ikasle txar bat euskaltegi batean? Ikasle txar bat? Alperra dena edo? Ez, asko dia, alperrak errez ikastegunak. Ja, talentu hau gatenak. Talentu adibidez Sancho. Hori euskaltegian eta gero tamien en las... Eta badia oso ikasle langile saiatuak, eta puf. Eta ez zine. Eta hor barrun behar du malun baiet, baina... Beira, euskaltegiko... Oso zailak dira. Eta impotentzia pixka bat ere, euren partetik. Euskaltegiko ikaslez ari garela ama, galdetu nahi nizun, zeni badakit baina, duela ja urte asko, jakin genuenean denok ere etxean, eta zuk ere jakin zenuenean, Anjon da biok, bian nahiak, zure bisemeak, hasiko ginela tidan, 2006a zen. Esan lasai, Zuk orduan, dida gehiegi entzun gabe zer pentsatzen zenuen hemen daukagun euskaltegiko ikasle eta Jongiz. Nola leike. Bueno, es que orduan nola hitz egiten nuen, claro, es que... Guain alde arren. Asko ikasi du, Asko ikasi du. Baina alare, oaindik falta zaio, Oaindik nire juntartzen duke euskaltegia. Nien naiz konturat, enaiz konsiente, oza, ez da nahi dut, da gauza bat, kanpotik duzuen percepzio bat, hemen jaiotakoak. Aipatzen dira, eta noski... Oso ondo da, asko saiatzen zea, eta bai.
Etorria badauka, Etorria handia. Batzutan gehiagita. Ez da joaten, bai. Gehien hemen bizi naiz orain, ni Burgos orain oso gutxi. Etorria itzain jarioa. Oaindik serie ateratzeko ibilbide luzea daukazu. Askotan, eta ama bezala, Maixabel, bere lankidea, eta Nekane Peñagari ganota Arantxa erderakadekin etortzen zaizkizu, erderakadak. Hori egia gure etxaiak. Erderakadak gure etxaiak. Hori bezala, Euskategiko irakaslean etxaiak. Hori bezala, Jongik beste ekarpen batzuk egin ditu, eta ingelesetik hitzak ekarri eta euskaratu. Eta egiten du. Kurasea, eta ensosea, amorosa. Letuzea, eta... Hizkuntza bate behar duela izan bizia, eta ekarpenak behar ditu. Maileguak, eta... Hoi dudik ez da. Bestela nik beti izaten dut, Kixote garaian, biziko dut. Oso ondo. Ez baina, euskera mailaz apartezuk gero pixkat, ja sakonean ezagutu zenuen Jongi, eta oain ja ez naiz objetiboa. Orain ez ezio gustatzen semeak irratian. Orain nahi du Jongi. Orain ari naiz begira, eta Anjon, ez dakit konturatu zaren, baina dauzkazu orain bi ama, bat ezkerean da beste eskubian. Dauzkazu lehen hori. Baina etorne pixkat aita bezala, ama. Ama da, bat. Perspizia betarreko egarri ditut. Ama. Naizia bukaten hasi behar dugu. Zuk zeaz, ze plan daukazu inauteriotarako, ama? Bueno, no beros. Batek esango luken bezala, plan konkreturik gabe. Konkreturik ez dauka. Baina hemen ibiliko geha, badakite gualdiona datorrela, orduan ganbara jun, eta urte askotako mozorrok trapuzarrak badaude. Zu mozorrotu zalea zara, ama? Zalea baino gehiago ikasi indet eta azkenen uainen hitzek eaterak. Claro, zu ere esan dezagun Tolosan gaude, baina estrangerotik zatoz, ama? Hoi da, ni Tolosartua naiz. Ni enaiz Tolosarra. Ni enaiz Tolosarra, baina Tolosartua. Vale. Guri inauteria inokulatu digu aitak. Gehiago aitak, bai. Dudik ez dago. Baina nik lagundu, noski ba. Egin nahiko nuke, keinu txiki bat belauntza aipatuta, zegun polita gaur osteguna izateko, ostegun gizena izateko, otsailako 27 ditu, ama? Gure ama, jaiozala, 88. Mona Maria. Laro gaita emezortzi. Dala borobil, Oso, borobil. Ama jatetxea, ama. Ama tarte. Zu bazen eukan poema bat, ama. Ensancha el alma hori da Edurnek sekien hobeto, baina bai, beste baterako ekarriko dugu. Amak gauza bakarra eskatu dugu, ez jartzeko bera apuro batean. Ez dizu aletuko seme favoritoa az eta horrela. Hori, ez da jakina, baina beraz, ez da baina. Ama, eskerrik asko. Bai, ez da ez. Zaindu baita, orain bazkaria edo... Ez, oain lankidek zai dauzkate pote batzuk Segi. Jongi, Maixabel. Dauzkazu euskaltegiko guztiak zain nahi hor. Bueno, igual egingo dugu bat, eta bi. Hori da. Eskerrik asko, ama. Venga, muixo handi ba. No pasaino Ze orain hartuko dugu tamorra soinean eta bera, gora abiatuko gara eta bagoaz zinautari eta... Ez dakit badagoen mamotxorrori, baina, bueno. Jongi nahi du poteatu pizka bat. Hori ere ingo dugu. Buruan daugazun mamotxorrorik endu eta... Bale, bau izan da gaurko tira berezia Tolosako inauterietatik hasi dira inauteria! Ostegu izena! Eta inora joan baino lehen hasi behar dugu eskerrak ematen, bale? Bale, eskerrik asko. Baina eskerrik asko hori da importantea. Miramongo puntan gurekin batera, Ainhoa Vitoria Talere Arrojeria! Eskerrik asko! Ze pena! Ez dut jarriko Despacito, ez didalako demorarik ematen, baina gure bit teknikariak dira Despacito, Daddy Yankee eta Luis Fonsi, eskerrik asko, Mikel Retegi eta Mikel Fonseca! Daddy Yankee eta Fonsi, zu ez arete. Edurne Garmendia Productions, eskerrik asko Garmen, produkzio batik, oso eskerrik asko. Komediako lagunak hau pazuek atope, hau guztia streamina egiten emateatik. Eta hiru daude. Komedia, oso ondo. Eskerrik asko ekipo. Nora joan da Jon Fer? Gure sariak elikatzen Jon Fernández! Ez oso ondo Jon Fer. Irurakoa da, baina ez da zer pasatzen berdin maite dugu oso ondo Jon Fer. Atrezoarekin txetxu, makina. Beste norbain falta zait? Montadore guzti. Deno, bai. Gero, etorri gira Iul. Gure gestoreak ere eta ekarri gute patata tortilla. Opa! Patata tortilla ekarri gute? Eta txagaroa. Kudeatze gute hipoteka Jongi. Eta oparitze gute zagardo gainera. Bueno, algo areiz. Zerbait egiko duzu. Bueno, ari gara bizka. Oso no Ariz Navarreta eta Arrieta eskerrik asko. Gaurkoatik hipoteka honenak, ere, jaka, zuen eta honen bestez, jazta? Jazta. Ordenean, Andrea, eskerrik asko, animo bihar.
Bai. Andrea Aramuru. Aio, berriz ostiral gizena eta gero, oza, ostegun gizena eta gero, beti izaten da. Etxera egoaz. Biarzuekin Jon Otzona aldaparena, Jogi! Bai, gero arte, biarrarte, nebizitza, gero arte, nebizitza. Hori da, regazko ama. Agur, bai, biarrarte, bai. Tani bano aste beterako, tan jo madu aste terdirako. Bueno, nik aste artean kiku txiki bat dugu dut, eh? Txika batoaz, gero batatoz, hori guztia. Aio, beñeri, ondo pasaio! Ondo pasatza loreria! Horekin bagoaz, maite zaitu zegu, morrario deno. Ondo pasa, zuke Julen, eskerrik asko. Ze ondo. Zaindu etxekoak, eh? Gora inauteriak hau bazuek, eta beti bezala, biba, umore ona! Bi hartik aurrera gehiago. Eskerrik asko!